Bueno, venga, goazen hasiera ematea gaurko osoko bilkurari. Ohiko deialdia egiten dugu, otsaileko ohiko bilkura izango litzake gaur ospatuko deguna. Bueno, procedemos ya al comienzo, damos comienzo al pleno ordinario del mes de febrero, que bueno, pues por motivos diferentes pues lo hemos pospuesto a la fecha de hoy. Bueno, hasiko gara lehendabizi aktarekin. Lehendabiziko puntua da 2017ko urtarrilaren 26an egindako osoko bilkurako akta onartzea. El primer punto es la aprobación del acta del pleno de fecha 26 de enero de 2017. Nik zuzenketa bat badet. Zuzenketa bat? Bai, galdera erregutan, ruegos y preguntas. Bueno, bi ditute, bata, agertzen da, alkate jaunak hainbat hirigintza dokumentuak edo, aurkezten ditu, jartzen du hemen 2011, 2015 legealdian kudeatuak, 2007, 2011 legealdian jarri beharko lukeen kontua. Ze orrian, Josemi? A ber, hamabin. 12, euskerazkoan? Bai. Eh? Bai. 12. Eta Txoin, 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 txoin. Vale, dos correcciones. La primera es en ruegos y preguntas, pues hablando de diferentes cuestiones, menciono que algunos de los documentos urbanísticos de gestión que se han aprobado en la legislatura 2011-15 son Agarre, Acarte, Itucho, Provincia de Goierri, Vivanco, etcétera. Aquí mencionan el acta de la legislatura 2011-2015 cuando debe reflejar 2007-2011. ¿En tu intervención? Sí. Y luego, Ah, hemen dice que la legislatura del 11-15, la única Bai. gestión urbanística, Bai. bai, hor 17, 11. Ez, zazpi hamaika. Zazpi hamaika. Bai, barkatu, bai. Bale, bale. Eta bigarren kuestioa baita, bueno, aipatzeko goatzen naiz. Nola nabarmendu Eguren jaunak, galdetuta edo esan da, kezkatuta, UPABiko proiektu urbanistikoak behin edo berriz edo kobratzeko urtero edo, gehitzen ziren edo, ulertu zitekenak edo urtero kobratu behar zirenak ulertu zitekena, nik esan nuen ezetz, behin zala, kobratzeko zirenak, ez zirela kobratu ez 2011an, ez 2012an, ez 2014an, hori da aipatu nuena, eta hori ere ez da agertzen. Como comentaba, que, el señor Eguren que quería concretar que los 300 y pico mil euros de derechos urbanísticos, de los aprovechamientos urbanísticos para cobrar de la zona de UPABI de CAF, que no era que todos los años teníamos que cobrar ese importe, sino que era un importe el que había que cobrar. Porque, bueno, se matizaba que, bueno, que sí, que era un importe que se estaba previsto cobrar en el 2011 y que no se cobró en el 2011, ni el 12, ni el 13, hasta el 14. Ez dakit aktan edo dagoen, no sé si hay alguna cosa más para comentar en el acta. Bueno, aldeko bozkak, votos a favor. Denak? Bai. Bigarrengo puntua. Norbait ez zegoen aurreko plenoan? Danak geunden. Denak zinaten. Bai, bai. Bigarrengo puntua, segundo punto, bueno, urtarrileko eta otsaileko alkatetza dekretuen berri ematea. La dación de cuenta de los decretos de la alcaldía dictados en el mes de enero y febrero. Jasota duzu zerrenda, 14 orriko zerrenda, dekretuekin, ez dakit dudaren bat edo dagoen dekretu batekin. No sé si hay alguna duda con alguno de los decretos firmados durante los meses de enero y febrero. Vale, ez kontu ematea denez. Uste zuzendu dala Belen, zea, ez? Eskatu zenuena, goian aipatzen dana. Kodea eta Bai, ez dut ekarri, bueno, papera bai hartu dut, baina pentsatzen dut ondo, ez dut astirik izan, begiratzeko. Bai. Hirugarrengo puntua,. 91/2017 zenbakidun dekretuaren kontu ematea, delegazioetako aldaketa eta zinegotzi delegatuen izendapena. El tercer punto consiste en la dación de cuenta del decreto 91 del 2017, en el cual se modifican las delegaciones y se hacen los nuevos nombramientos de concejales delegados. Hemen, bueno, printzipioz aldaketak dira. Garapen iraunkorrean, Joseba Aranburu izango delarik bertako zinegotzia, eta honekin batera kultura eta hezkuntzak ere baita eramango dituelarik. Beste bat, hiri garapenean, Neronek hartuko nuke ardura hau, eta gero nahiz eta hemen dekretu honetan ez azaldu, gero beste batetan agertzen dut, ja aurreratzen dut, berdintasun arloan ere baita aldaketak daude, orain arte Iñaki Dubreuil jauna izan baldin bada, hemendik aurrera, ni neroni izango naiz baita berdintasun arloko zinegotzia. Comentaba que en este decreto se procede a dar cuenta de los cambios en las delegaciones, que son las siguientes. Joseba Aramburu, que está a mi derecha, será el encargado responsable de las áreas tanto de desarrollo sostenible como de cultura y educación. La parte de desarrollo urbano, seré yo quien me responsabilice de esta área, y luego, aunque en este decreto no aparezca la modificación del cambio, en otro siguiente sí aparece y ya lo adelanto, y es en el área de igualdad, que hasta ahora ha sido Iñaki Dubreuil el responsable de la misma, pues a partir de ahora seré también yo mismo quien se responsabilice del área de igualdad. Hurrengo dekretua, bueno, 227a da hain zuzen ere berdintasun arloan aldaketak edo agertzen zituenak. El decreto 227 es aquel que refleja los cambios en el área de igualdad. El siguiente es, ordezkarien izendapena udaleko erakunde eta menpeko erakundeetan. El siguiente es, nombramiento de representantes en organismos y entidades dependientes del ayuntamiento. Hemen, zer? Bai, hurrengoa da. Seigarren puntuan zaude ja? Bai. Bai, ez, aipamen Bai. txiki bat, bakarrik komentatu, plenoaren gaien batzordean eraman zan proposamen hau, eta euskerazkoan uste dut ondo dagoela, erderazkoan ez da ondo jarri, baina gaia da, Joseba Aranburuk hartu duenez, hezkuntza eta kultura, aldatu egin da, institutoan eta Escuela Oficial de Idiomas eta Urdaneta Eskolan, bere ordezkari izatea. Baita ere, nik ez dakit entzun nuelako edo akatsa nerea izan den, proposatzen zan eta plenoren gaien batzordetik horrela pasatu zan, bea kultura hartu duenez, herri antzokian suposatzen zan, ez dakit, pentsatu egin non, aldatu egin behar zala, ordezkaria. Baina egia esan, esan diate, hori, herri antzokia da, kultura menpe igual dago, baina ez daukela zer ikusirik eta mantentzen dala Arantxa Fernández ordezkari gixan. Orduan, hau zuzenduko de proposamen hori, uste dut euskeraz ondo dagoela, erderaz ez dago ondo. Joseba bai ordezkari hiru horietan, baino Arantxa mantentzen da herri antzokien, ordezkari gixan. Vale. Pasatu zait puntu bat, eta da 218garren, dekretuaren berri ematea. Se me ha pasado dar cuenta del decreto número 218, del punto cuarto, eta bertan egiten dena da tokiko gobernu batzordeko, kidea, izendatzea. Y bueno, se trata del nombramiento de miembro en la Junta de Gobierno local. Orain arte, Igor Eguren izan baldin bada gurekin gobernu batzordean, hemendik aurrera, Jon Ander Caballero izango da, Igor Eguren ordez gobernu batzordean egongo dena. A partir de ahora será Jon Ander Caballero la persona que represente a EH Bildu dentro de lo que de la Junta de Gobierno local. Hurrengoa. Josemi, bozkatu egin behar da, Seigarren puntua. Ai, barkatu. Proposamena, ordezkarien proposamena bozkatu egin behar da. Bale, ados. Herri antzokikoari buruz ari gara hitz egiten. Bueno, aldeko bozkak? Denak. Hurrengo puntua, zazpigarrena, Gipuzkoako herritarren partaidetzarako erakunde arteko espaziora atxikitzeko erabakia. El séptimo punto es el acuerdo de adhesión en el espacio interinstitucional de participación ciudadana de Gipuzkoa. Bueno, hemen, duela 15 hilabete edo, foru aldunditik deitu zitzaigun hainbat bileretan, eta bertan atera zan proposamena izan zan sare bat osatzea, Gipuzkoan zehar erakundeen arteko lankidetza bultzatzeko, bai herrien artean, baita ere noski foru aldundiarekin batera. Orduan, pixka bat resumitzeko, honen dekretu bat burutu zan, bertan aipatu alderdi guztiok edo parte hartzen dugula, eta helburuak dituela sare eratzea, herritarren parte-hartzerako politikak sustatzeko eta herritarren eta erakundeen arteko erlazioak baita indartu ahal izateko. Herritarren partaidetzaren arloko erakundeen esperientziak eta jardunbide egokiak trukatzeko espazio bat baita du helburutzat. Laguntza eta lankidetza teknikorako bideak baita hedatuz, eta bertan prestakuntza programak sortuko dituzte eta jardunaldi espezializatuak ere baita sustatzeko asmoa dute. Eta, gauza da, honen bidez eskatzen dutena da baita udal mailan, espazio horren parte izatea, baina horretarako osoko batzarrari proposatzen zaio, bertan edo atxikitzea. La Diputación Foral recientemente aprobó un decreto foral de creación de un espacio interinstitucional de participación ciudadana, con el objetivo, de fomentar y crear una red en la que a nivel interinstitucional tanto municipios como la propia Diputación Foral de Guipúzcoa, elaborasen y trabajasen, fomentasen la participación ciudadana. Los objetivos son articular esa red interinstitucional, impulsando políticas de participación ciudadana, fortaleciendo las relaciones también entre la ciudadanía y las instituciones, establecer también un espacio de intercambio de experiencias y buenas prácticas, ofrecer también asistencia y cooperación técnica para el correcto ejercicio de esta materia, promover también programas formativos y jornadas especializadas. Y siendo estos los objetivos generales, pues lo que hay un requisito previo que es el de solicitan que cada municipio también se adhiera a este documento para poder formar parte de dicho espacio. Ya se ha creado ya un comité plenario en el cual están diferentes municipios de Guipúzcoa de diferentes tamaños, que ya han empezado a arrancar, con la idea de crear, impulsar, la buena gobernanza en Guipúzcoa. Ez dakit, zer dagoen edo esateko. Gu gauzatxo bat aipatzeko bakarrik, oso ondo iruditzen zaigu holako arautegiak ateatzea eta holako tresnak ere partaidetzan edo garatzeko. Baina, bakarrik esatea, espero dugula paperen ez geratzea, geratzen dan normalean bezala, besterik ez. No, komentario bat, no? Besterik ez badago, bozkatzera pasatuko gara. Si no hay ningún comentario más, pasaremos a la votación del punto. Aldeko bozkak. Hurrengo puntua, 2017ko aurrekontuen hasierako onarpena. El siguiente punto es la aprobación inicial del presupuesto para el ejercicio 2017. Bueno, hemen Bueno, nik puntu honetan aipamen txiki bat. Bai. Astearten etorri zan Mikel, berandu xamar ibili gea dokumentazioarekin, eta gaur bertan moldatu dugu proposamena euskeraz eta erderaz, eta da, utzi dizuetena mahai gainean, hau da, aurrekontuak onartu behar dira, bai? Baina proposamena gero ziurtagiri bat egiteko da, mahai gainean duzuena. Pixkat prozedura esplikatuz nola dan aurrekontuaren onarpena, eta, bueno, ba, guain, aurrekontuaren zea, esplikatuko da, hau, ez dakit. Vale, bueno, hasten naiz. Bueno, printzipioz, bueno, urtarrilak 23an gobernu batzordean, egin zen lehendabiziko, aurkezpena, aurreproiektuaren aurkezpena, eta bueno, ba, bertan, dato batzuk eman baziren, data txiki batzuk izan ziren, 15 egunetan egin genuen beste, bigarren bilera, batetan. Lehendabizi, bueno, aipatu diru sarrerekiko, aurrekontuak 12 milioi terdiko, aurreproiektua edo aurkeztu, dugula, eta, 2016ko urtearekiko alderatuz, ja ehuneko hamaikako gehikuntza agertzen, duela. Gehikuntzaren arrazoiak, bueno, alde batetik, bueno, ba, foru funtsaren eta hainbat zerga eta tasen, igoera izan da, orokorrean ehuneko 4,44ko igoera. Aparteko sarrerak baita aurkezten ditugu aurrekontu honetan, hainbat hirigintza aprobetxamenduak, bertan, ezarriz, eta gero bestalde, bueno, ba, foru aldundiaren, bidez ere, bueno, ba, hitzarmen baten bidez, izandako ekarpena baita, jasotzen, ditugula. Hauek, hain zuzen ere, ia zazpiehun mila euroko, diru sarrera suposatuko, lukete. Bestalde, bueno, gastu arruntari dagokionez, ehuneko bi koma hirurogeita hemeretzia da, aurkezten dugun igoera. Eta inbertsioei dagokionez, 1,4 milioiko, inbertsioak. Irizpide aldetik, bueno, bai aipatu, gastu guztien banan-banan repasoa egin dugula, talde teknikoarekin, batera. Eta, bueno, horren ondorioz azterketa sakon bat baita egin, genuela. Alde hortatik, bueno, ba, bai diru sarreretan, bai gastuetan, ba, proposamen realista bat, aurkezten, dugu. Udal arduradun teknikok hartu dute baita, parte, honetan, eta, bueno, herritarren ekarpenak ere, burutu genuen, prozesuan edo baita, ba, jasota, dare, eta, bueno, ba, zein baita hainbat aholku batzordeen bidez jasotako, jasotako ere. Aipatu ere, langile batzordei baita, eskaini, bueno, esplikatu geniela baita aurrekontua eta, bueno, ekarpen batzu baita egin, zituztela. Herritarren, ekarpenak, bueno, ba, oinarritzen dira hiru ejetan. Alde batetik, bueno, ba, mugikortasun, kontuetan, alde batetik, bestalde, mantentze lanak, azkenen, gauza txikiei, ba, garrantzi handia ematen, zaie, logikoa dan bezala, eta gero bestalde, bueno, ba, Majoriko instalazioetan baita oinarritzen dira ekarpen, hauek. Eta hauek guztiak, bueno, ba, udal aurrekontuetan islada dute. Helburuak, bueno, ba, bai EAJ, PNV eta PSN arten dugun udal akordioan, jasotakoak, dira ere, jasotzen direnak, beti ere egonkortasunean oinarrituta. Eta, bueno, ba, oreka finantziario eta jasangarria islatzen, dute. Herri partaidetzan baita oinarrituta eta, bueno, ba, hauen beharrei baita erantzunez. Berrikuntza baita, izanik bertan. Helburu nagusia Ordizia hobetzea da. Zerbitzuaren maila ona mantenduz eta hobetuz. Hasteko, bueno, ba, administrazioaren antolakuntza hobetuz eta modernizatuz, lan horretan, dihardugu. Bigarren, ba, hainbat, proiektu, kudeatuz, plan, orokorra bultzatuz, ekipamendu berriak, sortuz, eta, bueno, ba, mugikortasuna hobetzeko proiektuak, kirol instalazioak definituz, eta noski, bueno, ba, azkenen, hiria hobetuz eta mantenduz. Hirugarren, tokian edo ardatza izango litzateke gizarte zerbitzuak, bermatzea. Hemen aurreko urtean Gizarte zerbitzutako plan estrategikoa burutu bazan, bertan aurten dagokiguna da guzti hori garatzea. Gizarte zerbitzuen kartera deitzen dena zehaztuz eta zerbitzu guzti horiek ezartzen eta noski adinekoen eta babes gutxien dutenen babes sozialeko sistema noski mantenduz. Berrikuntzen artean, arlo sozialean, bai dugula besteak beste, adikzioen lehen plana. Eta honi berriz ere prebentzioari edo adikzioen prebentzioari lanari helduko genioke berriz ere osasun saila baita eratuz. Alde batetik, laugarren ardatzean, ekonomia sustatzea dugu helburutzat, eta Ordiziarren laneratze gizarteratzea sustatuz bi ekintza lerro desberdinen bidez. Alde batetik, enpleguaren sustapena kontratazioen bitartez, enplegua bilatzeko laguntza zuzen edo eta bitartekaritzaren bidez, formazioaren bidez, eta noski, orain arte burutu izan dugu baita merkataritza eta azoka baita indarberrituz lehengo urtean, sortu eta bultzatu genuen azokaren inguruko plan estrategikoaren lan-lerroak garatuz. Eta beste aldetik, turismoa, uste dugu erronka ona dela, ekonomia sustatu eta bultzatu izateko, eta honekin batera, azoka izango litzake ardatza. Gero, duela gutxi, Goiekin bidez, baita, hasi da beste proiektu berri bat, eta kasu honetan, Goierriko berrikuntza gunean, inkubategi berri bat sortuz, eta, bertan, 150 lanpostu edo sortzearen helburu dugularik proiektua garatu ondoren. Hau guztia Ordiziarrekin eta Ordiziarrentzat, eta, herritarren partaidetza udal dinamikan baita ardatz nagusia izanik. Berez, denok ezagutzen ditugu hainbat mahai batzuen bidez, bai hondakinena, bai mugikortasunena, kirol ekipamenduna aurki berehala datorren astean, hastea dijona, azokarena, eta aholku batzordeen bidez ere. Aurten garrantzi berezia baita izango du Ordizia 750garren batzordeak. Datorren urtean, 2018garren urtean, Ordizia 750garren urtemuga edo sortzearen urtemuga ospatzen du, eta honek aukera berriak baita aurreikusiz, bizikidetza eta hainbat proiektu interesanteak herriarentzat luzatuz. Inbertsioei dagokionez, berrikuntza bezala, hirigintza mailan batu eta handitu egin dugu partida bat, nahiz eta xumea iruditu, 50.000 euroko partida, beste erakundeen laguntzaren bidez, guzti hau zabaltzeko asmoa dugu, eta hau da hain zuzen ere etxebizitzarako renove plana. Hemen birgaitzeaz gain, bultzatu nahi duguna da baita irisgarritasuna hobetzea eta noski eraginkortasun energetikoa. Gazteria plana da beste berrikuntzaketako bat, 18.000 euroko partidakin. Udal energia plana, aurten baita Goierrin azkeneko administrazio kontseiluan Goiekin ja aurreratu ziguten, aurten, badirudiela baietz aterako dela. Goierri mailan, energia hobetzeko edo eraginkortasun energetikoa bultzatzeko hobetzeko plana, guk hala ere gurea baita nahi dugu burutu. Gero beste berrikuntzetako bat, bere momentuan desfibriladore batzuk jarri bat ziren, aurten ere beste 3 desfibriladore erostea proposatzen dugu. Alde batetik, udaltzaingorako, beste aldetik, babes zibilerako eta hirugarren bat, Zugaizti elkarterako. Hiri antolamendurako plan orokorrerako baita, partida garrantzitsua dugu. Inbertsioei dagokionez ere San Bartolomeko berrantolaketarako lehen faserako 380.000 euroko partida aurreikusten dugu. Aparkaleku bat egiteko, bueno, proiektua egiteko beste partida bat, Majorin baita hainbat inbertsioak hasteko, duela gutxi otsailean bertan bukatu zan kirol ekipamendu plan bereziaren inbertsioen dirulaguntzaren aurkezpena, eta bueno, aurkeztu genuen. Hortaz, bueno, ba, hortik ere baita horiek etortzen direnak gehitu beharko genituzke baita aurrekontuan, baino aurten ja gutxienez irisgarritasuna hobetuz gustatzea hasiko hastea gustatuko litzaiguke. Ez, irristatzeko tratamenduak ematea baita garrantzia du. 20.000 eurokin, asfaltatzeak ere baita, garrantzia izango dute, beste 136.000 euroko partidarekin. Printzipioz, Joseba Arrezola etorbidea eta Arramendi kalea asfaltatzeak aurreikusten dira, nahiz eta beste behar batzu ere baita, aurreikusi edo ikusi ja teknikoki. Aurten, Okorro, bueno, lehengo urtean Okorroko proiektua egin bagenuen, aurten, hasi dena, jarraian Altamiran, kalearen berrurbanizazioa baita aurreikusten da, 125.000 euroko partidarekin, obra txikitako beste 30.000 euro ditugu, parkeak berritzeko eta Txakurretzako parkea 36.000 euro, kaleko garbitzeko makina erosteko baita 160.000 euro, hala ere hau, rentin edo erosin bidez joango litzateke. Oihangu, parkalekua baita hobetzeko beste lanak egiteko, Urdaneta ikastetxean ere baita inbertsioak egiteko, eta azkenik herri antzokian eta Zuhaizti zentro sozialean. Hauek dira orokorrean, inbertsio nagusienak edo proposamen nagusienak. Bueno, la propuesta de presupuestos, bueno, fue presentada el 23 de enero de este año. En la misma, bueno, pues lo que hacíamos era, bueno, planteamos unas cantidades que a las 2 semanas luego hicimos unas pequeñas modificaciones, pero bueno, que son las siguientes. La cifra de ingresos y gastos queda en 12 millones, hablo del presupuesto ordinario, sin contemplar para nada las partidas de otros organismos autónomos, ya sea de Urritza Lantzen, como de San José Egoitza, o Majori SL o Herri Antzokia. Me refiero al presupuesto ordinario del Ayuntamiento de Ordizia. Es de 15 millones y medio de euros, con un incremento con respecto al año pasado de en torno al 11%. Esto se debe, entre otros motivos, bueno, pues al incremento de los ingresos, por un lado, del fondo foral y de algunos impuestos y tasas. En total es un 4,44%. Y luego, bueno, pues recogemos una serie de aprovechamientos urbanísticos que también tienen su importancia. Están valorados en torno a 210.000 euros y luego, bueno, pues, aparte también, hemos abierto una vía convenio con la Diputación Foral para poder también realizar inversiones. En total son casi 700.000 euros de aportación extraordinaria las que se contemplan en este presupuesto vía esos conceptos. Por supuesto, en cuanto en su parte al gasto corriente, bueno, aumenta un 2,91%. Bueno, las inversiones, pues, sumarían 1,4 millones de euros. En cuanto a los criterios, mencionar que se ha hecho un análisis de partida por partida de todos los gastos, la evolución de los gastos y de los ingresos. Y en ese sentido, creemos que presentamos un presupuesto realista en cuanto a lo que se refiere a gastos e ingresos. El documento ha contado con la participación de las y los responsables municipales y con las aportaciones también de la ciudadanía, bien directamente o a través de los consejos asesores. Y también, mencionar que la parte social también se hizo la presentación del mismo proyecto y también se recogieron algunas sugerencias. Las aportaciones de la ciudadanía se han centrado en cuestiones referidas a la movilidad, dando importancia al aparcamiento y al tráfico rodado y luego al mantenimiento urbano. Aquí tiene también su importancia aquello que tenemos más directamente cerca de nuestra casa o uno ahí por donde pasamos. Las inversiones en Majori también han sido otra de las aportaciones más demandadas en el proceso participativo. Todas ellas tienen reflejo en este presupuesto. En cuanto a los objetivos, primero mencionar que responden al acuerdo de gobierno también entre el PSE y AJPNV, que tienen como objetivo la estabilidad presupuestaria. Y bueno, pues esto pues también se refleja en el equilibrio financiero que planteamos en el mismo y sostenible. También en la participación ciudadana y bueno, pues atiende a las necesidades de la ciudadanía. También incorporamos una serie de novedades. El objetivo es mejorar Ordizia, manteniendo el nivel de servicios y mejorándolo. En primer lugar, a través de la mejora organizativa en la que estamos trabajando, modernizando también la administración, que es otro de los grandes retos que tenemos a nivel general en toda la administración. En segundo lugar, a través de la gestión, tanto de proyectos concretos como del plan general, definiendo equipamientos o proyectos de mejora de movilidad o de instalaciones deportivas, mejora urbana, mantenimiento, por ejemplo. En tercer lugar, garantizando los servicios sociales, empezando por desarrollar las acciones del Plan Estratégico de Servicios Sociales que lanzamos el año pasado, dotando al municipio de aquellos servicios que de la propia cartera de servicios sociales ya aparecen reflejados como obligatorios y manteniendo, como no, el sistema de protección social para nuestros mayores y los más desprotegidos. Retomamos, y esta es otra de las novedades, el trabajo en materia de adicciones, en prevención de adicciones, con el primer plan de adicciones que recientemente hemos presentado a los grupos municipales y también creamos el área de salud, en la cual también confiamos en que de ahí vayan a salir también nuevas oportunidades. En cuarto lugar, dando impulso al área económica, pretendemos facilitar la inserción sociolaboral de las y los ordiciarras a través de dos grandes líneas de actuación. La primera de ellas, a través del promoción y fomento del empleo, bien contrataciones directas, bien con la intermediación o el apoyo directo a la búsqueda de empleo y formación, a través de la revitalización comercial y ferial y la promoción del empleo a través de la inversión pública. O también a través del desarrollo económico con acciones del plan estratégico del mercado de Ordizia, que también desarrollamos el año pasado y falta por desplegar las acciones que aparecen reflejadas en el mismo, o como a través del segundo plan de comercio, presentado también recientemente, o la incubadora de empresas de base tecnológica que también se está ya está empezando a nacer en Goierri. Todo ello con y por la ciudadanía y de hecho la participación ciudadana será eje también este año vertebrador de la dinámica municipal a través de las diferentes mesas específicas definidas también para ello, algunas de ellas ya en marcha, por ejemplo la de residuos, movilidad, equipamientos deportivos, azoka, bien a través de los consejos y asesores, o la reciente también creada para poder conmemorar el 750 aniversario del nacimiento de Ordizia, que está aquí la especial relevancia y esperemos que todo ello redunde en la mejora de la convivencia y nos genere nuevas oportunidades también a las y los ordiciarras. En cuanto a inversiones propuestas, mencionaba que, aunque parezca módica la partida de 50.000 euros para el plan Renove, aquí hemos agrupado y hemos aumentado esta partida con la idea de poder conjugar otra serie de líneas de subvenciones o de ayudas que pueda haber por parte de otras instituciones, con el objetivo de mejorar e impulsar la rehabilitación, la accesibilidad en nuestras viviendas, en nuestras comunidades de vecinos y, como no, también la eficiencia energética. Por otro lado, planteamos como novedad en la elaboración de un plan de juventud. El plan energético municipal también lo dotamos con una partida algo superior. El año pasado ya dimos en los primeros pasos para poder retomar el tema Y si bien la idea era también impulsar un proyecto más ambicioso a través de Goieki a nivel comarcal, que él no dio su fruto, pero bueno, pues parece que este año podrá dar sus frutos para poder trabajar un proyecto comarcal para la mejora de la eficiencia energética a nivel de Goierri. La compra de los desfibriladores tambies otra de las novedades. Son tres las que contemplamos, uno para la propia policía municipal, otro en el centro Zuaizti y un tercero para Babes Zibila, el grupo de voluntarios. El Plan General de Ordenación Urbana también tiene su reflejo en el presupuesto. A nivel de inversiones, la reordenación de San Bartolomé, con 380.000 euros, pretende afrontar la primera fase de lo que es la renovación de ese entorno. La redacción del proyecto de ejecución de un parking también tiene reflejo en el presupuesto. Y las inversiones en Majori, partimos con una cantidad en principio simbólica. El pasado 24 de febrero finalizó el plazo para presentarnos a las ayudas que la Diputación Foral ha cursado recientemente. Nos hemos presentado y de ellas también esperamos una serie de ayudas para poder invertir en la modernización y mejora de las estaciones de Majori, como a través de hacer otros proyectos en la zona ya de Altamira y el anexo. Los tratamientos antideslizantes también tienen su partida con 20.000 euros. Aquí estamos fotografiando cada año las zonas en las que estamos actuando. Los asfaltados, cómo no, también tienen reflejo, con una partida de 136.000 euros. En principio son dos zonas las que se plantean, tanto Joseba Arrazola como Arramendi, aunque hay otras zonas que también están empezando a tocar la puerta del ayuntamiento por su necesidad. El año pasado sí impulsamos el proyecto de reurbanización de la calle Ocorro, y anunciamos con el comienzo de la obra la idea de poder continuar urbanizando la calle contigua, que es la calle Altamira, que tiene una partida de 125.000 euros. Aquí, al final es un barrio que también tiene sus años, en los cuales también requiere la mejora de todo el saneamiento y todo el saneamiento de aguas y tuberías de agua también, además de mejorar tanto asfaltados como las aceras y la accesibilidad. Las obras menores, siempre creamos una partida para poder recubrir pequeñas obras que puedan ir surgiendo a lo largo del año. También la renovación de parques y un parque para perros. La compra de una barredora también está contemplada, son 160.000 euros, aunque esta inversión en sí se realizaría a través de otro capítulo que no sea de inversiones, a través de un renting o leasing. Mejoras en el parking de Oiangu, en el Urdaneta Ikastetxea también continuaríamos con dos proyectos y mejorando también diferentes zonas, tanto en Herri Antzokia como en el centro social de Zuaizti. Esto es, en líneas generales, el presupuesto del 2017. José Ignacio Iturrez, el concejal del área, es quien lo ha trabajado y liderado. Ez dakit zer nahi duzun gehitu edo aipatu, Jose. Ni zain nago oraindik proposamena. Hau, aurkeztuta egin da, baina oraindik jaso ez da proposamen bat. Ba. Espero dut gaur jasotzea. Ez dakit, Bai. Gaur irakurri dut eta agertzen da... Lehenbizi, interbentzioekin hasi aurretik nik uste komenigarria dela esatea, ea talde politikoen batek dun lehenbizi emendakina orokorra, hau da, enmienda a la totalidad esaten dana, ze hori bozkatu behar da lehenago, eta gero enmienda partzialak, emendakina partzialak, baldin badago, norbaitek baldin badauke, bozkatzea da. Izango balitz, emendakina orokorra, totala, egiten dana da bozkatu, eta hoi ateratzen baldin bada maioria sinpleengatik, gertatzen dana da, nola aldatzen dan era bat, totalean, orokorrean, aurrekontua berriro bueltatzen da alkatetzara, ea berriro ekartzeko beste pleno batera adostuta, beste aurrekontu bat. Izango balitz, emendakina partzialak aurkezten direla, posible da bozkatzea enmienda horiek, eta ateratzen baldin badira, gehitzen dira, osatzen dira aurrekontuan, eta bozkatzen da. Eta, bozkatzen baldin bada eta ateratzen baldin bada presupuestoa, emendakinak sartzen dira. Vale, orduan, lehendabiziko galdera da, osotasuneko emendakina dagoen, bai edo ez jakitea, edo emendakin partzialak diren. Decía que sí, igual explico brevemente en castellano, que en principio el procedimiento es, después de que el alcalde trae el anteproyecto de presupuestos para su aprobación al pleno, que se aprueba por mayoría simple, Lo primero que hay que preguntar o tiene que decir es si hay algún grupo político que tiene intención de presentar y por escrito una enmienda a la totalidad, que sería la primera, si es que la hubiera, de votar. Si sale la votación a favor de la enmienda a la totalidad, el presupuesto vuelve a alcaldía para intentar acordar nuevo presupuesto y volver a, en el próximo pleno, aprobar. Si fueran enmiendas parciales, también las tendrían que presentar por escrito cada uno de los grupos políticos que las presente, si las hubiere, y se votan las enmiendas parciales. Si salen las enmiendas parciales votadas una por una, la que salga, se incorporan al presupuesto y se vota el presupuesto con las enmiendas que han salido. Y el orden empieza por el grupo de menor votos también. Sí, de menor representación a mayor representación. Es decir, empezaría Iñaki, seguiría Ordizia orain. Bueno, en principio... Si es que hay enmiendas. Nosotros no enmendamos nada. Vale. De momento. Qué desperdicio. Guk ez dugu emenda aurkeztu behar. Ez osotar eta ez partzialak. Ez bat eta ez beste. Barkatu, ez dizut. Ez dugula aurkeztu behar emendakinak. Ez ez osora eta ez parteko. Vale, oso ondo. Vale, esto Ordizia orain. Espera, voy a traducir. Ordizia orain plantean que no van a presentar ninguna enmienda ni a la totalidad ni parcial. Guk ere ez dugu emendakinik aurkeztuko, ez osokorik eta ez partzialik. Guk udal gobernuaren proposamenari erantzuna emango diogu eta udal gobernuak proposatutakoa bozkatu. Nola hasten gara orain orduan? Interbentzioak, Ana? Bai. Interbentzioak nola hasten ditugu orain? Ez, guain, jakin gainean ja, ez daudela emendakinak, ez orokorrak eta ez partzialak, suposatzen dut debatea egin behar dezuela eta gero bozkatzea aurrekontua. Vale. Debatea baita hasten da baita, ordezkaritza txikienen duen aldetik edo? Bueno, ba, bai. Vale. Bai. Edo berdin da, nahi dut esan, interbentzioak, honek esaten duena da, emendakina aldetik bai aurkeztu behar dutela eta defendatu behar dutela, txikienatik handiena, baina bueno, interbentzioa neri behintzat ez zait inporta nola egiten duzuen. Nik jasoko ditut eta Nei berdin zat, baina normalean egiten dugu representazio handiena dituenak eta gero goaz bera. Berdin zat, ni bost axola. Bai. Bueno, hasieratik, esango dizuet. Por empezar, yo creo que tengo menos representación que vosotros. Vale. ¿Eh? Pero bueno, nosotros vamos a votar a favor de los presupuestos para este 2017. Estamos, yo creo que ante unos presupuestos que responden al acuerdo de gobierno del Partido Nacionalista Vasco con el Partido Socialista. Son unos presupuestos como los anteriores que mantienen o respetan el equilibrio presupuestario, la sostenibilidad y el déficit público, y es un presupuesto participativo, ya que buena parte de este dinero de los presupuestos se van a destinar a inversiones y programas que han ido saliendo de las consultas que se han ido realizando a lo largo de los últimos meses en el pueblo, ¿no? Entendemos que son unos presupuestos participativos y también realistas, que responden a las necesidades y demandas de los ordizia y también son unos presupuestos continuadores de una línea innovadora que iniciamos el año pasado, especialmente en materia de salud, servicios sociales y empleo. Este año se incluyen en los presupuestos para el desarrollo, o sea, dineros para el desarrollo del nuevo plan de adicciones, se dan con una inversión, creo recordar, de unos 20.000 euros el pistoletazo de salida al nuevo plan estratégico de servicios sociales, se da continuidad al plan de promoción de empleo, se inicia además la elaboración, un trabajo yo creo que ordenado y planificado con la elaboración de la propuesta del nuevo plan juvenil. En ese sentido, bueno, las inversiones también creemos que dan fuerza al presupuesto de este año en estas materias novedosas, especialmente para nosotros, y yo creo que bueno, José Miguel alcalde ya ha explicado larga y detalladamente las partidas presupuestarias y simplemente decir que nuestro voto pues, va a ser favorable. Ondo da. Bueno, ni irakurriko dut pixkat zer gure erantzuna eta zergatik da bozkatu behar dugun erantzun, o, bozkatu behar duguna, ezta? Erderaz aipatuko dut, zeren taldeok horrelaxe egin dugu eta bueno, ba, fidagarrigoa delako, horrela egina eta onartu egin dugulako. Bien, de todos es sabido que el presupuesto anual es la norma más importante para cualquier municipio. Es un instrumento de control de la gestión del erario público y a su vez es fiel reflejo de los anhelos y voluntades del político que los propone y de los que lo aprueban. Los presupuestos en sí tienen un contenido mínimo que entendemos no ha debido, no, esta propuesta de presupuestos no se ha presentado con ese mínimo que la ley exige. La propia norma foral a la que se hace mención en esta y que se ha presentado aquí por parte de la Secretaría Municipal, la propia norma foral 21/2003 de 19 de diciembre establece unos mínimos en la documentación a presentar junto a estos presupuestos, ¿no? En cuanto a los presupuestos de la entidad local, es el estado de ingresos estimativos, que se exista, el estado de gastos comprensivos de los créditos necesarios, cuadros descriptivos de los programas funcionales, no me suenan y no sé ni siquiera de lo que estamos hablando, una memoria explicativa del contenido presupuestario de las principales modificaciones que presente con relación a la anterior y así como de los criterios adoptados para su elaboración, cosa que no hemos obtenido. Luego están los anexos de créditos de compromiso, anexos de inversiones, anexo de transferencias corrientes y de capital, anexo de endeudamiento, perdón, y anexo de personal. Los presupuestos orgánicos de los organismos autónomos también establece que tiene que haber una cuenta de pérdidas y ganancias, un balance provisional, que es la situación patrimonial, memoria con cuadro financiero, anexo de transferencias de personal e inversiones. Y los presupuestos generales, que son las anteriores documentaciones que ya hemos mencionado, más una memoria explicativa del contenido de los presupuestos generales, un presupuesto consolidado, que sí se nos ha presentado, norma de ejecución presupuestaria que establece los límites de garantías y endeudamientos tampoco, una liquidación del presupuesto general del último ejercicio cerrado, memoria del grado de ejecución alcanzado y avance del corriente en los últimos 6 meses, que tampoco se ha hecho, y el informe económico financiero. Bueno, ante ello parece evidente que la propuesta de presupuestos no solo no respeta lo que legalmente se le exige, sino que además se pretende que aprobemos unos presupuestos de organismos autónomos media hora de antelación al pleno, que parece ser, y es de hecho habitual por la experiencia que nosotros tenemos del ejercicio anterior. Tenemos unos organismos autónomos como Mahori, donde anualmente se aporta desde el ayuntamiento la cantidad cercana a 900.000 euros que van a un saco sin fondos. Tenemos un Ordizia Lantzen, cuyos datos y explicaciones se nos dieron ayer, cuando tiene una deuda de 1.700.000 euros y que no es capaz de gestionar su crédito contra sus propios acreedores o deudores. Perdón. Tenemos una residencia en San José cuando nunca se nos ha convocado a los consejos y al único que se nos ha convocado lo ha sido a las 9 de la mañana, cuando saben perfectamente que algunos estamos trabajando a esa hora. Tenemos el Herri Antzokia, del que no sabemos nada y no sabemos nada porque creemos que efectivamente durante estos casi 2 años que estamos viniendo a esta casa ni siquiera se ha convocado al Consejo de Cultura y no se ha hecho absolutamente nada. Bueno, dicho esto, parece ser que queda claro que nosotros no vamos a aprobar estos presupuestos. Aunque el proyecto de presupuestos soporte efectivamente esta propuesta que se hace, soporte la ley de estabilidad presupuestaria o de endeudamiento, que es lo que se estaba mencionando, no se puede dejar de informar que el Ayuntamiento de Ordizia tiene hoy por hoy, y creemos que la gente tiene que tener esta información, tiene una deuda con las entidades financieras superior a 4.500.000 euros o cercano, y otras de importancia también con la propia Ordizia Lantzen. Se nos ocurre, si es así en casi todas las economías, que la deuda debe ser lo menor posible, por lo que hay que priorizar, en principio, saber qué criterios utilizar para hacer las inversiones correspondientes. Y previo a eso hay que analizar con mucho tiento el gasto corriente y optimizar los recursos para que ello se produzca. No podemos seguir admitiendo el mismo nivel de gastos sin siquiera darles una vuelta. Y luego me remitiré a José por el trabajo que ha hecho. En cuanto al gasto, debemos de decir que no es posible que en festejos se gasten 398.000 euros frente a los 318.000 destinados a cultura, de los que 130.000 se asignan a gastos diversos y, por ejemplo, que a juventud se le asignen 120.000 euros, o 29.000 euros. Tampoco es aceptable que se gaste en energía, tanto viaria como edificios públicos, más de 230.000 euros y que no se quiera afrontar una auditoría o ni siquiera sopesar la propia generación. No es posible No es posible tampoco que se gasten más de 35.000 euros en horas extras y no se contrate a personal en plantilla para realizar este trabajo. Tampoco es posible que se prevea un gasto de teléfono de 71.240 euros en unos presupuestos consolidados. Tampoco nos parece posible que el servicio de limpieza, que supone al ayuntamiento un gasto de más de 312.000 euros, esté externalizado, con el añadido que la empresa también es de ámbito estatal. No es posible que se paguen casi 700.000 euros a Sasieta, de los que 250.000 euros lo provoca el orgánico, cuando este municipio podría proponer la gestión de su propio orgánico mediante la instalación de una planta, con lo que a su vez se generarían 4 puestos de trabajo mínimo. No es posible que el único servicio íntegramente municipal, como es el de la limpieza, no cuente con el material necesario para ejecutarse debidamente y se esté ante una tentativa de externalizarlo. Hemos oído que se va a hacer por medio del renting lo de la barredora. Bueno, nosotros entendemos que sería esencial que se hiciese esa inversión. No es posible que haya un capítulo de participación ciudadana de 69.000 euros y luego no se asigne presupuesto a las diversas iniciativas que se están realizando. No se puede resolver los problemas si se depende el 100% del político o la voluntad del político que está en ese momento en el ayuntamiento. Es necesario que los procesos participativos tengan libertad de decisión y autonomía de gestión. No es posible tener un servicio de atención ciudadana, que no responda a la necesidad de nuestra ciudadanía. Debe de proveerse un cambio de ubicación con la inversión que corresponda y una asignación a la formación continua de los trabajadores que están cara al público. No es posible pagar 20.000 euros más los porcentajes por el éxito de la gestión de una empresa para que gestione el cobre de recaudación ejecutiva cuando hay jóvenes en paro en nuestra localidad. No estamos de acuerdo tampoco con los privilegios que se le están otorgando a cargos públicos a todos nosotros, todos los concejales y el alcalde en general, cuando están abonando seguros de vida de 27.000 euros. En cuanto a otros aspectos, como por ejemplo bienestar social, que es un tema con el que tenemos especial sensibilidad, esta propuesta, como lo fue del ejercicio anterior, evidentemente nos parece correcto y así debe serlo, es decir, que haya un empeño especial en este tipo de servicios y de orientación. No debemos de olvidar que el principio de solidaridad es el que debe conducir nuestras decisiones en materia presupuestaria. Pero entendemos que no es suficiente, que no se prevé ni siquiera indagar sobre lo que puede ser el tema de la pobreza infantil o lo muchas veces comentado, la necesidad de un comedor social o incluso de un albergue. Respecto a lo que puede ser los capítulos de ingresos, decir que entendemos que es un tema bastante complicado, pero que también consideramos que es primordial y que no podemos dejar a lo que pueden ser los impuestos o lo que puede ser la aportación foral, sino que hay que hacer un esfuerzo especial en conseguir esos nuevos ingresos. En el ámbito de las inversiones, bueno, este se nos cae el capítulo por su propio peso. Ordizia Orain propuso unos mínimos con el ánimo de que andando se hace el camino y poco a poco se consiguen las cosas, pero este mínimo no se ha cumplido. Pedimos normalización y convivencia. No se ha movido ni el dedo meñique, lo expreso así. No es suficiente con contratar a una empresa como Dardar y sin quitarle ningún mérito al trabajo que está realizando. Es necesario actuar desde aquí mismo y vemos que no hay interés alguno en hacerlo. Y esto es un hecho que está totalmente constatado por la cantidad de invitaciones que se ha hecho. Auditoría energética. No se ha ejecutado nada. Se nos dice que Goieki hizo un estudio para ver sobre... Perdón, Goieki hizo un estudio, sí, y que no fue subvencionado, pero esto no es cierto. El estudio que hizo en Goieki fue del 2015. A la víspera de la presentación de estos presupuestos se nos dijo a preguntas que había una empresa que se llama Ezcorpe, que es la que realmente ahora ha iniciado un estudio sobre los gastos que la energía en este pueblo nos lleva. Efectivamente nos bajará la facturación anual a 30.000 euros, 30.000 euros, pero no se está haciendo nada más cuando lo que nosotros estábamos pidiendo era una auditoría integral para que efectivamente se supiese cuál es el problema y darse unas soluciones a ello. Gure esku dago. Hemos pasado todo el año desde que se aprobó el presupuesto anterior, hemos ido pelmas este último mes y todavía no tenemos constatación de que efectivamente se haya realizado el pago cuando está algo tan sencillo como dar la orden de pago. Sala de actos civiles. Recientemente, ante un fallecimiento ocurrido que todos en este pueblo conocemos, la familia y los amigos de esa persona, de esta persona fallecida, tuvieron que despedirse de ella en el propio tanatorio. La iglesia tiene una superficie enorme. Bueno, los musulmanes tienen su propia biblioteca para enseñanza del Corán y utilizan locales públicos para el rezo. Y el ayuntamiento, que es laico, no pone a disposición de la ciudadanía un local para ceremonias civiles. O sea, nos parece brutal. Sala de estudios para jóvenes. Se les ubicó provisionalmente en una sala en Torrea. Y ahí están, y será provisional para siempre, cuando esos locales deben de estar ocupados inicialmente por unos grupos deportivos que a su vez ocupan otros locales, que esos locales podrían ser destinados a otras actividades. Ayudas a la rehabilitación de viviendas vacías para que salgan al mercado de alquiler de viviendas para jóvenes. No se ha dinamizado absolutamente para nada. Bueno, como conclusión, entendemos que no se ha ejecutado nada de lo anterior y por eso ya desde el inicio comentamos que para qué íbamos a hacer aportaciones si luego no se ejecutaban. Consideramos que los actuales presupuestos, tal y como están, son totalmente continuistas. Ya comenté yo con José que a nosotros nos hubiese gustado presentar unos presupuestos alternativos que fuesen totalmente distintos a los que de uso se llevan en esta administración. Pero también es verdad que el señor alcalde, como no atiende a la lógica de lo distinto, sino que lo que hace siempre es seguir con lo de siempre, con esa política rancia de que no es buscar más que los votos, nos resulta como muy complicado trabajar para luego que toda esa propuesta, todo ese trabajo quede en un cajón, que es lo que ha ocurrido hasta ahora, ¿no? Nuestros presupuestos mirarían por lo que debe de ser y que quizás nos hayamos ido un poco de nuestro objetivo desde que vinimos a este ayuntamiento, que es mirar por los menos favorecidos, ¿no? Ansiamos dar soluciones a la accesibilidad universal. Y las preguntas son, ¿sabemos cuánto se sube desde la calle Urdaneta hasta la guardería y el esfuerzo que eso supone? ¿Cuánto desde Altamira hasta Eroski? ¿Cuánto desde la estación o centro al parking de la Milagrosa? Y nada que decir el acceso a los edificios públicos. En este sentido, entendemos que hay temas en las que en las altas esferas se llaman de Estado y que efectivamente debían de ser resueltas, resueltas a varias legislaturas, pero con un consenso absolutamente entre todos los que conformamos el ayuntamiento, todos los miembros que representamos a este municipio. Estos temas son como la accesibilidad, que es superimportante, o como la cultura, inversiones en cultura. Sabemos y vemos que hay una cantidad de asociaciones ingentes en este pueblo, hay muchísima gente que trabaja en ello, pero las tenemos totalmente olvidadas, ¿no? ¿Qué es lo que necesitamos para que demos un impulso a esto nuevamente? Y como no, pues vemos la necesidad de mejorar la calidad de vida de los ciudadanos, y si el ciudadano no va al servicio, pues el servicio es el que tendrá que ir al ciudadano. Pensamos, ¿cómo se desplaza una persona desde San Juan, una persona de edad avanzada, desde San Juan hasta el ambulatorio? Pues va a ser un poco complicado. ¿Sería posible, como una idea, establecer un servicio discrecional a ciertas horas? Digo, no sé, como eso, pues estábamos esperando a que se pongan una cosa tan sencilla como son los carteles con el número de teléfono de los taxis en los lugares de parada de autobuses, estación de tren, para que la gente de edad tenga simplemente el dato para que pueda hacer pueda tener esa opción que es llamar por teléfono. Nosotros creemos que en estas cosas es en lo que hay que invertir, y dejarnos de inversiones de, pues, ha hablado el señor alcalde, ¿no?, de los 380.000 euros de la primera fase en San Bartolomé, que efectivamente es una zona totalmente degradada y que hay que hacer algo, pero hay que hacer algo con sentido y ya con una idea clara de qué es lo que se va a hacer, y no dejar 700.000 euros allí en tres fases o en 3 años para luego no saber qué es lo que va a ocurrir con San Bartolomé, por ejemplo, o otros 100.000 euros en el proyecto para el parking, que no sabemos qué necesidad hay, o si tiene que ser eso, por qué eso, teniendo San Bartolomé, por ejemplo, o teniendo otras cosas. ¿Por qué invertir siempre en lo mismo? Es decir, vamos a invertir en lo que realmente necesita nuestra ciudadanía. Y luego, en tema de prevención de drogodependencia, pues estamos de acuerdo, ¿no? Este plan de drogodependencia es muy importante, pero también entendemos que debe de hacer una inversión muy importante en sensibilización, ¿no? Pero al final estamos hablando de la salud de nuestros jóvenes. También propondríamos que se asignase, que se reservase una cantidad, no tenemos muy claro qué cantidad, para que los propios jóvenes, llegando a ellos, fuesen los que asignasen o decidiesen qué proyectos les merecería a ellos el gusto para este pueblo. Es decir, promover, dinamizar lo que es la actividad de la gente joven, que la gente joven se implique. ¿Cómo hacerlo? Esto es cuestión de sentarse y hablarlo, pero hay que invertir en eso. Respecto a la gestión, pues entendemos que la gestión de los presupuestos anteriores ha sido nula. Creemos que no hay ninguna implicación en la resolución de los problemas, que tan solo se ejecuta lo que es de interés del señor alcalde. Y además no le duelen prendas, porque ¿qué ha sido de la mesa de residuos? ¿Qué ha sido de la mesa de movilidad? Que ya ni siquiera se analiza el por qué la oposición no forma parte de ella. ¿Qué de la mesa de infraestructuras deportivas? Tenemos un polideportivo que se nos está cayendo a pedazos y, sin embargo, insistimos en invertir cómo habilitar el cubo para no sabemos muy bien qué. Con esto, ¿qué problema se soluciona? Tenemos un problema muy serio de infraestructuras deportivas, pero no se establecen esas inversiones. Sabemos que no es fácil hacer los presupuestos, y esto me dijo José directamente porque con él estuve hablando el otro día. Tengo muy claro que no es fácil. Yo no sé, se necesita mucho tiempo y mucho trabajo, y yo, vamos, te felicito y te aprecio muchísimo, nosotros apreciamos muchísimo el trabajo que se ha hecho. Pero no podemos aprobar estos presupuestos porque quien ha de provocar que estos presupuestos se ejecuten no lo hace. No lo hace, se queda de brazos cruzados y dice, bueno, pues ya está. Pues señor alcalde, es su responsabilidad. Y nosotros está claro que no vamos a votar favorablemente. Este gobierno entendemos que está realizando una gestión gris de los presupuestos anteriores, que ahí es nada, fueron aprobados por unanimidad. Y así es este nuevo presupuesto, ya lo sentimos, es igual de gris. Necesitamos hacer una reflexión integral para modificar la estructura presupuestaria, siempre en beneficio de la ciudadanía y no de un partido político. ¿Me podéis dejar una copia del escrito que veo que tenéis dos? Arratsaldeon. Bueno, nik ez dakit gaurko nola protokoloa hain zehaztuta etorri dan, ez iaz bezala, ez dakit alkateak erantzun behar dion orain esandakoari edo Nahi duzun bezala. Ez, niri berdin zait. Neri berdin zait. Bueno, nik Milak adierazi duen bezala aldez aurretik esango dizuet, hau ez dedin gaueko 12ak arte joan, nola itzulpen gailuak badauden, nik euskeraz egingo dela interbentzioa, ahalegin horretan ez bikoizteko gaurkoa. Saiatuko naiz, Ordizia oraineko kideak esan ditunak ez errepikatzen, gauza askotan bat gatozelako noski, baina nereak egite ditut esandako denak edo gehienak, orduan, dokumentazioarena aipatu da, hori bai, bueno, dokumentazioa paperean gaur jaso dugu, datu bat baino ez da, martxoan gaude, otsailean ez genuen plenorik egin, ez dakigu dokumentazioan eta prozeduran badakigu tarteko teknikariek izan dituztela beren bete beharreko noski jaieguna, baina ez dakit, desde luego oposizioak ez du lan gehiegirik eman aurrekontu hau garatuago ez eukitzeko lehenago, ez? Aipatu nahi dugu, importante iruditzen zaigu, Eusko Alderdi Jeltzaleak gobernatzen duen Gipuzkoako herri gehienetan eta herri importante gehienetan, Donostian, Tolosan, Goierrira ekarriz, Beasainen, Lazkaon, aurrekontuak aspaldi daudela onartuta. Gogoratu nahi dugu, iaz egindako interbentzioaren haritik, aurten ez dela bitarteko arrarorik egon, hori horrela izan ez zedin, alegia ez dira hauteskundeak egon, ez da ezer egon, puntu honetara heltzeko, Josik aipatu du eta guk gure partetik ere, gure esker ona adierazi nahi diogu Josiri, ez da ondo geratzeko, badakigu bere lana zein den, askotan hitz egin dugu honi buruz, bere lana aurrekontu hauek ateratzea da, baina alderdi politiko baten kide dan heinean, ezin gea, eskertzen diogu ahalegina, baina guretzako alderdi politiko gisa eta udal gobernu gisa ez da nahikoa eta arrazoitu nahi dugu zertan. Guk aurrekontu honi ezezkoa emango diogu eta esplikatuko dizuegu zergatik. Lehenik eta behin, PSOE eta PNV-ek osatzen duten udal gobernu hau ez delako fiatzekoa, ez digu konfiantzarik ematen, eta hori esan genezake besterik gabe eta norbaitek ulertu lezake alderdien arteko liskarra dela, baina arrazoitu nahi dugu izan ere 2016garren urtean, iaz, Maiatzaren 26an egindako plenoan, urte erdian egindako plenoan, lehenengo aldiz, ez degulako gogoratzen aurrekoa noiz izan zen, lehenengo aldiz, aho batez hemen geunden 13 lagunek baiezkoa eman genion aurrekontuari. Baiezkoa eman genion aurrekontuari, apirilean aurrekontu hori mahaian utzi eta gero, gure ustez, gutxienez EH Bilduren ustez, baldintzak betetzen ez zituelako. Baina aldiz ez duzute adostutakoa bete. Milak aipatu du hileta zibilena, baina nik aipatuko nuke Oihangu zaharberritzea, Haranako lokalen erosketa, San Juan Bustuntza Altamira ardatz estrategikoa, Garagartzako estalkia, herri baratzeak eta 2015ean aurkeztutako beste hainbat kontu. Inbertsioak aipatzen ditut, gastu arruntean sartuko bagina partidaz partida, luze joko lukelako baina gutxienez, irudikatu dadin hauek izan zirela guk iaz aurrekontua onartu zedin mahai gainean jarri genituen proposamen eta baldintzak. Eta zergatik jarri genituen mahai gainean proposamen eta baldintza hauek? Jarri genituen 2015garren urtean, oso pisuak gea honekin, baina guretzako oso importantea da, 2015garren urtean aurrekontuei begirako parte hartze prozesu oso aberasgarri bat egin zalako herri honetan, nun 77 elkartek ehundaka herritarren izenean parte hartu zuten, eta haietatik eratorritako proposamenak dira hemen aipatu ditugun gehienak. Batzuek orduko udal gobernua proposatutakoa ziren, baina hauetariko gehienak zetozen 2015eko prozesu hartatik. Iaz EAJ, PNV eta PSOEk aurkeztutako proposamenean ez zen jasotzen hauetariko bat ere. Eta EAJ, PNVk eta PSOEk aurkeztutako lehenengo inbertsio atalean 457.000 euro jasotzen ziren. Guk negoziaketen bitartez eta aurrekontuak onar zitezen, ze gure aukeretako bat baita ere zen eskatu eta ondoren abstenitu edo agian kontrara bozkatu, aurreko legegintzaldian gertatzen zen bezala, guk ez, guk konfiantza eman genuen, 2015etik zetorren soberakinak gehitu zedin eskatu genuen, eta 457.000 euroko inbertsio atala bilakatu zen 1.104.000 euro. Zein da gure gaurko zioaren eta erantzunaren arrazoia? Kasualki, exekutatu gabe gelditu direnak, hau udal gobernua pasatu digun datuen arabera, datuak udal gobernua pasatu dizkigu, exekutatu gabe gelditu dira 336.000 euro inbertsio horietatik. Alegia, 2016garren urteko aurrekontua onartu zedin, guk mahai gainean jarri genituen inbertsioak dira exekutatu ez direnak. Besteak bai. Hau da, udal gobernuak pentsatua zituenak bai. Guk proposatu genituenak aurrekontua onartzeko, horiek ez. Ez da bakarrik aurrekontuan onartutakoak ez betetzea. Da, udal areto honetan, hau da, udala herritarrek ordezkaritza duten udaleko erakunde edo toki importantenean, hau da, udalbatzan hartutako erabakiak ez betetzea. Bustuntzako pasealekua. Orain Bustuntzako pasealekua esaten dut eta lehen San Juan, Bustuntza eta Altamirako ardatz estrategikoa esan dut. Zergatik? Udal gobernuarekin hitz eginez eta mahai gainean jartzen zen proposamena ulertuz, aurreko legegintzalditik zetorren proiektu bat mahai gainen uztea erabaki genuelako EH Bildutik, alegia Bustuntzako pasealekua egitearena. Ulertzen genuelako mahai gainean jartzen zitzaizkigun arrazoiak benetakoak zirela eta 384.000 euro gastatu beharrean pasealeku zati bat egiteatik hobe zela azterketa sakon bat egin eta San Juan auzoan hasi, Bustuntzatik pasa eta Altamiran igogailu batekin bukatuko zen ardatz estrategiko bat egitearen azterketa bideratzeko aukera geneukala. Horrela egin zen, onartu genuen, esan zaigu Bustuntzako pasealekuaren inguruko azterketa egiten ari omen dela, baina ez dugu ezagutzen. 2015eko urriko eskaera da, alegia urte eta erdi pasa da ordutik. Auzo konpostagunea sortzea onartu zen pleno honetan, ez da egin. Udal antolamendua, udal honen antolamendua eta egokitzea egitea adostu zen pleno honetan eta ez da egin. Foru aldundiaren aurrekontu parte hartzaileak egin zirenean, Ordiziak proposatutako bi proiektu hobetsi ziren. Oihangukoa eta kulturgune berri bat egitearena. Udal gobernutik behin eta berriro esan zaigu gai horren inguruan aldundiarekin hitz egingo dela. Ez dakigu hitz egin den, hitz egin bada, ezta ere ez daukagu hortik etorritako erantzunik. Kontu irekien eta banku etikoaren udal ordenantzari buruzko proposamen bat onartu zen baita ere pleno honetan, eta hori ere ez da egin. Eta jarraitu genezake, 1, 2, 3, zerrendatuta dauzkagun 21, 22 arte, baina ez ditugu guztia zerrendatuko gaur hemen. Aurrekontuari lotuta izan dira orain aipatu dizkizudanak, baina gardentasun ezari eta antolamendu antzuari lotutakoak dira orain aipatuko dizkizudanak. Udal gobernuak aurkezten duen aurrekontu proiektu honetan oso garbi islatzen da zein dan udal gobernu honen jarduera, jarrera, funtzionamendua eta egiteko era. Alkateak udaleko organo gorena den plenoaren erabakiak ere bere kabuz aldatzen ditu. Hori ikusi dugu Enirio Aralarreko gaian. Azaldu eta argudiatzen saiatu da bera hemen bere erabakiak zergatik ematen dituen edo eman dituen, baina entzun diogu komunikabideetan esaten Enirio Aralarrekoa erabaki demokratikoa izan dela. Bueno, demokratikoa ez dakigu izan den Enirio Aralarren. Ordiziako udalean hartutako erabakiaren kontra egitea erabat antidemokratikoa da, eta hori egin du alkateak legegintzaldi honetan aurten. Beraz, entzun ditugun gauza guzti horiek ez dira egia. Ordiziari dagokionez behintzat. Behin baino gehiagotan esan dugu, komunikabideen bitartez enteratzen gehala udal honek egiten dituenaz. Radarren inguruan hitz egin genuen bere garaian, baina orain ere bizilagunek egingo omen den txakur parkearen inguruko esku orria jaso dute etxean, gure ezagutzarik gabe. Aurrekontu parte hartzaileak egin omen dira, baita ere gure ezagutzari gabe. Hemen azpimarratu nahi nuke, iaz alkateak berak onartu zuela iazko aurrekontuetarako udal gobernuak antolatutako parte hartze prozesua presaka egin zela, zela modurik onenean egin, eta aurtengo hobetzen saiatuko zirela. Ez dakit zertan saiatu den, guk ez dugu prozedura hori ezagutu. Aldiz, 2016ko iazko ekainaren 3an, ekainaren 2an emandako prentsaurrekoak jasotzen zituzten komunikabide, tokiko komunikabideek. Eta bertan, esaten zen poztasunez, orduan guztiok azaltzen genuen poztasuna aurrekontua genuelako, eta udal gobernuak esaten zuen hurrengo urterako, 2017rako aurtengo aurrekontuetarako gauzak askoz lehenago egingo ziala. Uda ondoren osatuko zela aurrekontua aztertzeko mahaia. Ez dakit, mahai hori teknikarien mahaia ote zen, baina gu dakigula bestela ez da inolako mahairik osatu ez behintzat honen inguruan parte hartzeko. Eta esan da, lehen alkateak esan du, urtarrilaren 23an jaso genuela aurrekontuen zirriborroa, eta hala da. Eta 15 egun ondoren beste bilera batea deituak izan ginela, eta hala da. Eta bien bitartean proposamenak eskatu zaizkigula ere, hala da, eta ez ditugula eman ere bai. Gertatzen dena da, 15garren egun hori otsailaren 7an izan zela. Eta otsailaren 8an, udal gobernuak beste behin, komunikabideen bitartez jakinarazi zien herritarrei zein zen udal gobernuaren aurrekontu proiektua. Beti funtzionatzen dugu, badirudi, eta ez dakit ondo ulertzen den nola osatzen den udal batza bat, 13 lagunek osatzen dugu, udal gobernuak 6 ordezkari ditu, eta udal gobernuan ez gaudenok 7. Baina honek segitzen du funtzionatzen, garai batetan kortijoek funtzionatzen zuten bezala, hau nerea da, eta nik nahi dean moduan aurkezten ditut gauzak. Orain herritarrei esaten diet, hau da nere aurrekontua, eta norbaitek nahi badu, gehituko dio aurrekontu honi. Erabaki dugu aurten ez zela hori, ez zela bidea. Iaz saiatu ginela bide hori salatzen, pentsatu genuela konfiantza emanez aldatu egingo zela, ez da aldatu eta ez geunden prest berriro gauza bera egiteko. Ez zaigu informazioa ahalbidetzen, 2017ko plenoetako aktak. Pasa zure, mesedez. Itxoingo dut, Bai, barkatu? Hori zu idatzia. Bai. Ez que... Zinegotzi falta. Itxoin ingo dugu, ez? Itxoin ingo dugu. Bai, interbentzio. Bueno, esaten nuen, ez zaigula ezta ere informazioa ahalbidetzen, 2017ko plenoko aktak ez daude webgunean oraindik. Kezkatu egiten gaitu azken hilabetetan, langileriaren artean ematen ari diren zenbait gertaera eta egoerek, tentsio egoerek. Proiektu importanteen berri ez daukagu eta aurrekontuen aurkezpenean gaude, zentzu honetan esan nahi dut, aurtengo bigarren seihilekoan suposatzen da San Jose egoitza Kabia Fundaziora sartuko dela. Ez dakigu zer den horren inguruan, azaldu zaigu pare bat bileretan, bezperan egindako bilera batzuen ondorioak, ez dakigu azkenean horrek ze kostu suposatuko dion, suposatuko badio udal honi, aurrekontuan ez dago ezer jasota, beraz aurre ikusi beharko genuke inolako kosturik ez lukeela izango, baina antzeko zerbait gertatu zitzaigun baita ere, haurreskolaz hitz egin genuenean eta ondoren azaldu eta argitu zitzaigun, bazirela hor, behar batzuk ez zeudena kontenplatuta eta ondoren sortu zirenak, espero dugu honekin ez gertatzea. Munigeseko sarrerari buruz, baina ez dakigu zer esan. Guztiok baldin badakizue ondo, ez baldin badakizue azalduko dizuet Muniges dela udal honek daukan sistema informatikoa, intranet, o intranet sistema, udaleko espedienteen kudeaketa ezagutzeko. Ez dakit zenbat hilabete diren, hau eskatu genuela, hain zuzen ere, udal antolamendu eta funtzionamenduaz kezkatuta, oposizioari ahalbidetzen diolako, eta baita ere teknikariei 11 bilera egin beharrean, guk geu zuzenean ikusi ahal izatea udalaren funtzionamendua nola dan, gauza gardena, arrunta eta beste udal batzuetan ematen dena, behin eta berriro erantzun zaigu txosten baten baitan dagoela, baina ez dugu ez txostenik eta ez sarrerarik. Askertuko genuke sarrera izatea eta besterik ez badago ondoren txostena ezagutzea, baina ez daukagu ez bat eta ez beste. Partaidetza, gardentasuna, elkarlana entzun dugu legegintzaldia hasi zenetik eta aurretik. Alegia, egun udal gobernua osatzen duten pertsonekin bilerak izan genituenetik. Baina zertan dira prozesu hauek. Hemen bai errepikatuko naiz, azaldu nahi dituelako pare bat kontu, nahiz eta Ordizia Oraineko kideak aipatu ditun. Hondakinen inguruko parte hartze prozesuaren inguruan, hemen bilduta gauden alderdi guztiok, uste dut aho batez, esan dugula bere garaian, eta gu gure partetik behintzat berresten dugu, prozesu eredugarri bat jarri genuela guztion artean martxan. Prozesu eredugarri bat jarri genuen liskarra eragindako gai bat mahai baten adostea lortu genuelako. Azpimarratu nahi dugu, harrotasunez gainea, egin zitzaigun hasierako planteamentuari erantzun geniola mahai horren planifikazio proposamen batekin, zeinaren arabera egin zen ondoren mahai hori. Horregatik, harrotasunez diot, azkenean, ez zelako ez gai eta ez unerik errezena, zerbait era konstruktiboan azaltzeko, baina egin genuen eta harro gaude horretaz. Baina iruditzen zaigu, behin hondakinen inguruko galdeketa egin eta hondakin bilketa sistema aldatu zenetik, baita ere mahai horrek hartu beharreko erabaki gehientsuenak hartu direla mahai horretatik kanpo, aldez aurretik erabakita, alde bakartasunez eta herritarrei gehiegi entzun gabe. Orduan, egunen batean honi itxiera hobeago bat ematea gustatuko litzaiguke eta azaltzea zergatik hondakinen bilketaren inguruan ondoren hartzen ari diren erabakiak hartzen diren tokian eta nork hartzen dituen. Hondakinen mahaiak ez dituelako hartzen. Mugikortasuna, aipatu du mugikortasun maila, Mila Sukiak. Guk udal gobernu honi adierazi genion ez genuela mugikortasun mahai horretan parte hartuko. Eta ez genuen parte hartuko, orain 13 hilabete, iazko 2016ko otsailean, pleno honetara ekarri genuelako mugikortasun mahaia eratzearen proposamena, 9 hilabetetan ez genuen erantzunik jaso, eta beste behin komunikabideetatik jakin genuen mahaiaren osaketaren berri. Bien bitarten, kezka, ardura, mugikortasunak suposatzen duena landu da. Azpimarratzen dut guk ez dugula mahai horretan parte hartu, baina bertatik eratortzen diren ondorioak ikusten ari gara eta aurrekontu honetan ikusiko ditugu. Ondorioetara noa bukatzen joateko. Guk ez dugu prestatu osoko emendakinik, lehen aipatu dugun bezala, eta ez ditugu pleno honetara proposamenak ekarri. Osoko emendakina ez prestatzearen arrazoi nagusia da, iaz egin genuen lan eskergari erantzunez, udal gobernuak berearekin erantzun diola, alegia baiezkoaren alde mahai gainean jarritako ezer exekutatu gabe. Proposamenak eta sinistu, Josi, min ematen digula lanean dagonari lan egiten jarraitzea ez erreztea, nahiz eta guri hori gertatzen ari zaigun duela 2 urtetik, baina proposamenak ere ez digutu ekarri, gertatu zaigulako azken 2 urte hauetan, udal gobernuak aurrez inolaz ere pentsatu gabe zituen terminoak, hitzak, gauzak ekarri, eta hurrengo 2-3 egunetan prentsaurrekoetan azaldu da udal gobernu hori kasi-kasi guk idatzitako termino horiek beraiek azaltzen. Orduan, proposamen zehatz eta konkretuago batekin gatoz. Eta hauek dira gure ondorioak. Aurrekontu hauek isladatzen dute udal gobernu honen funtzionatzeko era eta intentzioak. 2016ko abenduaren 4an prentsaurreko bat eman genuen kasu konkretuak jarriz, hemen, plazan. Eta esan genuen, bazirela hainbat gauza, zilegi dan bezala, alderdi politikoek beraien programatan dakartzatenak eta bete behar dituztenak. Ez zaiguna zilegi iruditzen da, alderdi politiko batek dituen herri programan dakartzan bere egitasmoak zilegitzeko, balizko prozesuak sortzea. Eta zergatik diot hau? Lehen aipatu dudan mugikortasun mahai hori martxan delako, oraindik ondoriorik ezagutzen ez dugulako, balego, ez dugu ezagutzen, baina aldiz, udal gobernu honek parking proiektu bat egiteko 100.000 euro sartu ditu aurrekontuan. Arraro iruditzen zaigu mugikortasun mailak ondorioak ez dituenean oraindik hau sartzea. Ez dakigu nola eta nondik, baina sartuta dago. Iruditzen zaigu arinkeriaz jokatu dezutela, pentsatu dezutela, iaz bezala aterako da, egingo dugu nolabait, esango dugu, bai, gero ez dugu egingo, edo hori da erakutsi diguzuena, baina oraingo honetan ez da bide horretatik joango. Gogoratu arazi nahi dizuet, bai, PNV-eri eta baita ere PSOE-ri, aurreko legegintzaldian ez bezala, eta hemeroteka dago, eta udal webgunea bera dago ikusteko, esaten dut aurreko legegintzaldian ez bezala, oposizio hau behin eta berriro saiatzen ari dela oposizio propositibo bat egiten. Hor daude, oraindik erantzunik gabe dauden 21 gai. Hor daude, hainbat prozesu abiatzeko egindako borondatea eta mahai gainean jarritako txostenak, programak, proiektuak, asmoak. Eta guri, bide horretan lan egin nahi dugun hori, eragotzi egiten zaigu lan aurrela egitea. Aurrekontu hauei ezezkoa ematea oso ondo hausnartu dugu. Oso ondo hausnartu dugu eta aztertu ere bai. Udal teknikari eta udalaz kanpoko teknikari adituekin. Esaten dut oso ondo hausnartu dugula, ezagutzen dugulako ze ondorio duen aurrekontuari ezetz esatea, eta zer den gero abiatu beharko dugun bidea, borondaterik baldin badago aurrekontu hauek modifikazioren bat izan dezaten. Ez gaude inolako egoera katastrofikoan, alegia, pasadan urtean, maiatzera arte 5 hilabete pasatu genuen aurreko urteko aurrekontua luzatuta. Aurten 3 hilabete daramagu. Hil honen bukaeran, martxoak 31, iazko likidazioa egingo da, eta apirilaren 1 ezagutuko dugu zein den geratu zaigun soberakin. Horrek gauza askotarako bide eta aukera emango digu. Gure jarrera eraikitzailea erakusteko daude aurreko batzarretan eman ditugun bozkak. Batzuetan onartuz eta bestetan ditugun zalantza eta kezkengatik abstenituz, baina erakunde autonomoetako aurrekontuak onartu daitezen bozka eman dugu. Zergatik? Ondoren eta aurrekontu osoa bozkatzen denean gaur aterako bada edo aterako ez bada, gutxienez lan hori aurreratuta egongo delako eta ez delako berriro errepikatu behar. Aurrekontuen luzapena esan bezala, hala gertatuko balitz, jartzen gaitu lan egiteko tesitura batean, eta iruditzen zaigu Hori bai, eta lehenengo gauza jarri nahi dugu mahai gainean, herritarrei eman nahi diegun zerbitzua baldin bada, eta hala sinisten dugu eta pentsatzen dugu guztiok sinisten dugula berdin, ahalik eta onena izan behar duela. Horretarako ezinbestekoa da udalaren funtzionamentu egokia izatea, langileria behar bezala egotea, eta beraien lan egiteko aukera eta erosotasuna bilatzea. Horregatik, gustatuko litzaiguke lanean hasteko gastu arruntari dagokion aldaketen inguruan lanean hastea, konpromiso bat badago langileriaren eroste ahalmena 1% igotzekoa. Guk ez ditugu gaur esan bezala proposamenak ekarriko, badauzkagu formato guztietan gainea, baina nahi genuke mahai gainean jarri zeintzu dian gure borondateak. Eta ez dugu iaz egin genuen akats bera egingo, horregatik bozkatuko dugu gaur ezetz. Ez dugu, aurrekontua dokumentu oso bat da, horregatik hasieran exijitu zaigu jakitea, ea osoko emendakinik bazegoen edo partzialik zeuden, hau dokumentu oso bat delako eta iaz txeke txuri bat eman genuen jakin gabe dokumentu oso bat aprobatu zedin, eta aurten ez goaz hori egitea. Horregatik, deialdia egiten dizuegu bai aurrekontu korrientean eta bai inbertsioetan, elkar ulertuko garen gai asko daudelako eta planteatu dezuten proiektu horretan, badaudelako gauza asko, gutxienez Euskal Herria Bilduren ordezkaritza honekin aurrera atera daitezkeenak, dei egiten dizuegu orain eseri eta banan begiratu ditzagula horiek. Dudarik ez egin, bilera horietara bihar bertatik hasiko bada ere, eta hori izango da gure demostrazioa, lana aurrelana eginda dagola, eramango ditugu proposamenak. Eramango ditugu proposamenak, eta hor gaurkoa pasatu eta gero guztiok ezagutuko dugu zertara bideratuta dagoen bakoitzaren proiektua. Gure proiektua zertara dagoen bideratuta Ordiziako herriari begira aurkeztuko dugu banan-banan. Ni motxa izango naiz interbentzioan, bakarrik aipatu, zuk orain proposatu duzun lan hau urtarrilak 23an hastea bazala, eta denbora ahorratu genezakegula, herritarrei, merezi duten zerbitzuak edo eskaintzeko, adostasuneta iristeko, behin eta berriz, eta Josiren eskutik luzatu delako alderdi guztiri borondatea, entzuteko, borondatea ekarpena jasotzeko, eta gaur jakin ditugu. Orduan, guk ekarpen guztia be, noski, gaur ez digu erantzungo, danak, hausnartu eta gure, analisia eta azterketa baita egin behar dugulako. Eta horretarako, hurrengo bilera batetan, horren berri emango dugu. Hoy, se ha venido aquí a este pleno a decir que no a unos presupuestos, que se podían haber empezado ya a trabajar el pasado 23 de enero con la voluntad de todos y todas las personas que estamos aquí en este pleno, esta sesión de plenos. Comentar que el hecho de decir que no a los presupuestos no supone que este ayuntamiento se va a paralizar. Al final, a nivel administrativo continúan, los presupuestos están prorrogados y con ellos continuaremos. Estamos trabajando y como hemos trabajado hasta ahora. Por otro lado, tender la mano nuevamente, como lo hemos hecho desde el pasado 23 de enero, tanto a Ordizia Orain como a EH Bildu Ordizia, para sentarnos a hablar, a debatir y a reflexionar al final de todas las cuestiones que hoy nos han planteado, que se podían haber planteado anteriormente. Lo único que supone en estos momentos es un retraso aún mayor. El año pasado se aprobaron, como bien ha dicho el representante de EH Bildu, el 26 de mayo, quedando apenas un margen de 7 meses para poder desarrollar el programa aprobado por unanimidad, evidentemente, pasado 26 de mayo. Lo que no vamos a poder hacer ahora mismo va a ser poder invertir un solo céntimo. Entonces, a partir de ahora, comenzaremos nuevamente nuestra planificación, para poder debatir y analizar todo lo que tengamos que hacer. No creo que sea la mejor manera de funcionar cara a la ciudadanía. La ciudadanía ya está cansada y harta, y hubiese esperado que esto hubiésemos podido hacer antes. Asumo y acepto críticas. Asumo y acepto críticas. Y como yo, también los compañeros y compañeras mías de mi grupo. Pero eso no quiere decir que no tengamos voluntad de trabajo. Y recientemente, pasado viernes, en la jornada de participación ciudadana que hubo, me quedé con dos Con dos menciones que se hicieron, que no se sirve bien si no se escucha atentamente. Yo creo que además de escucharnos nosotros a nosotros mismos, también tenemos que escuchar también a la ciudadanía. La ciudadanía no demanda al final división, sino al final también unidad y un espíritu de servicio. Y la participación, pues evidentemente, es la capacidad que podamos tener todos y todas de hacer cosas juntos. Pero bueno, como he dicho, ahora por nuestra parte requiere de un ejercicio de análisis de todo lo que hoy aquí se ha escuchado para poder nuevamente poner en marcha unos mecanismos suficientes para poder presentar a los ordizia y a las ordiciarras el documento o el proyecto de gestión que mejor sirva también a la ciudadanía. Bai. Bueno, no, quiero decir sí. No, que por las intervenciones que he visto tanto de Ordizia Orain como de EH Bildu, más que un debate presupuestario, así todo un debate o del estado de la nación o una crítica a la gestión, con lo cual, pues a mí yo por lo menos me confieso incapaz de separar lo que era crítica a la gestión de todas las enmiendas parciales y de todo lo que se ha ido comentando aquí en todas las áreas habidas y por haber, ¿no? Hay algunas cosas que no entiendo, como la intervención que ha hecho Igor sobre la falta de información de la residencia. Bueno, tienen la información que tienen y tienen la información que nosotros tenemos. En la junta de la semana pasada se informó de lo que había y que había, y no hay más información, como lo aclaramos a la representante de Bildu, con lo cual poco se nos puede a nosotros, por lo menos, acusar de que, no sé, hurtamos información o no sé, no hay más de la que hay. Bueno, con respecto a Ordizia Orain, toda la primera parte es positiva, pues no sé, los técnicos tendrán que decir algo de cómo se presentan los presupuestos. Habitualmente se ha funcionado así, pues si la representante de Ordizia Orain plantea este tipo de cuestiones, yo me imagino que el personal técnico tendrá que decir si es cierto o no es cierto, si falta documentación o no falta documentación, si se han presentado desde el siglo XVIII o XIX, no sé, los documentos mal, porque esta forma de presentar la llevo conociendo yo, no sé si llevo 16 años o no sé cuántos, y bueno, pues habrá que corregir, ¿eh? Si se corresponde con la verdad, pues habrá que corregir y empezar a presentar los presupuestos como Dios manda. Con otras cuestiones, ya te digo, no puedo con todo porque es que ha sido todo un bombardeo, es toda una gestión, ¿no? Pero cuando comentabas el tema de contar con la gente joven, contar con los jóvenes para hacer sus políticas y tal, precisamente te has cargado el plan juvenil, que aquí es costumbre que todos los planes que se plantean se hagan de una forma participativa. Pero bueno, eso me imagino que a lo largo del tiempo se irá corrigiendo, nos aprobaréis el plan juvenil y se hará de una forma participativa y saldrá un poco lo que todos queremos, ¿no? Es que la verdad me hubiera gustado contar con estas enmiendas o estas aportaciones desde el día 23 de enero. A lo largo de este periodo, pues ir contando, ¿no? Porque lo que sí tengo claro es que la desconfianza que hay entre los partidos, esta no la vamos a resolver ni hoy, ni mañana, ni de hoy en 3 meses. Es una desconfianza que se ha ido acumulando durante años y durante legislaturas, con lo cual yo creo que entre todos tendremos que aparcar esa desconfianza y centrarnos en lo que son los presupuestos y hacerlos cumplir, evidentemente. Yo, de las propuestas que presentaron Ordizia Orain, no sé cuántas se han cumplido o cuántas están en fase de ejecución. Yo, por lo que he oído y por lo que intuyo, prácticamente un buen volumen de ellas están ahí, haciéndose o hechas, no sé. Pero bueno, ya me diréis un día de estos, me confirmaréis cómo va el tema, ¿no? Porque si aprobasteis los presupuestos al 100%, no sé qué grado de ejecución, pero me imagino que si se ha cumplido un 80, ese 80 también era vuestro. A mi manera de ver, ¿eh? Y con EH Bildu, pues no, eso ya ha sido ya, bueno, muy largo, muy, muy aleccionador, y cuando recoja toda el acta y veamos un poco todo lo que ha dicho Igor, pues iremos analizándolo y iremos respondiendo. De momento, bueno, me imagino que el presupuesto se irá prorrogando, ¿no? Ya se han hecho todos los trámites para que, porque estamos en prórroga presupuestaria ahora también. Y nosotros, yo por mi parte, voy a seguir haciendo lo que tenía que hacer. O sea, lo que pueda hacer con los presupuestos de gasto corriente y los que no, pues en inversiones, pues nos quedaremos sin elaborar el proyecto del centro de atención diurna que teníamos previsto para dar el impulso inicial al plan estratégico. No sé si me comentaba hace poco Mikel que podíamos trabajar con una inversión que no superara el 5% del presupuesto, algo así, ¿no? Bueno, hay ciertas posibilidades que deja, digamos, a la alcaldía hacer, digamos, inversiones, pero es muy escaso y normalmente ahora, realmente, tal y como queda la situación es la siguiente. Hay unos ingresos superiores a los gastos. Esos gastos, esa diferencia queda dentro de lo que se llama un ahorro neto, que puede financiar inversiones. Entonces, lo que queda ahora es ese ahorro que en cualquier momento pues se podría aprobar por pleno, por mayoría de pleno, pues hacer una inversión una a una. Una a una. Hasta un máximo. Hasta que se apruebe el presupuesto definitivo. Si en el caso que no se aprobase, pues nada, pero sí que tiene la capacidad del pleno de decidir voy a hacer esta inversión determinada, siempre y cuando haya ahorro suficiente o financiación suficiente, que de momento la hay. En el caso de las ayudas de emergencia social, que teníamos previsto un gasto de 140.000 y se ha liquidado 128.000, tenemos que quedarnos con los 128.000. No es el presupuesto prorrogado, no es sobre lo ejecutado, sobre el liquidado. Que es el presupuesto definitivo a 31 de diciembre. Entonces está el presupuesto definitivo que había 31 de diciembre. O sea que será inferior a nuestras necesidades también. Seguramente. Bueno, eso ya tendría que comentártelo ya en el despacho. Vale. Barkatu, azalpen bat, edo, bueno, guretzako ere azalpen bat ez dut. Orain artekoa zuzena da, baina hori aurreko urteetan ere berdin gertatu da, ez aurrekoan bakarrik, baizik eta aurrekoetan ere beti modifikazioak egin ditugulako, eta ja behin martxoa pasatzen denetik, oker baldin banago zuzendu iazu, baina martxoa pasatzen denetik eta apirilean ja soberakinekin hitz egiten ari geanean, baita ere plenoak onartuta egin daitezke gehikuntzak beste apartadu horietan. Bai. Hori da, argi geratzeko, eske bestela badirudi, Josemik oso ondo esan du, ez da udala paralizatuko, ez behintzat gaur dauna baino gehiago. Esan nahi dut, gauzak egiten jarraitu ahalko dugula hemendik 20 egunetara berriro soberakin bat izango dugulako. Eta besteak beste, 2015etik ja badatorren soberakin bat gastatu ez denez, Iñaki lasai egoteko, gu herriaren onerako dian gai horietan adostasuna iristeko prestu egongo delako, baina ez utzi herritarra pentsatuz ezingo diela larrialditarako laguntzak ordaindu ez baita egia. Bai, bueno, bai, lehen ahaztu zait esatea, hasiera batean daukagu aurrezki, osea, gastatu ez den kopuru hori, baina baita ere, 2016an gastatu ez den finantziazio hori ere inkorporatu daiteke kreditu aldaketak egiteko. Beraz, hor finantziazio gehiago egingo da. Bale, horrela da bai. Iñaki. No tenemos intención de estancar la comunidad. Más bien queremos trabajar, Que no, no te preocupes. Lo que pasa, hemos traído esta propuesta aquí y no se presentó antes para ver si se hace público y se presta más atención y lo que se apruebe se ejecute, no se quede guardado, ¿entiende? Sí. Y si están dispuestos, ustedes pongan fecha y trabajamos. No queremos que se prorrogue el presupuesto. Queremos trabajar y aportar. El presupuesto está prorrogado. Y que se cumplan lo que aportemos. El presupuesto está prorrogado. No. Los papeles ya se cumplen. 31 de diciembre. Pero bueno, pues no. O sea, la prórroga no hay que aprobarla, eso estamos por eso. En cualquier caso, las ayudas de emergencia social, la previsión anterior tampoco llegaron y efectivamente se aprobaron unas transferencias de crédito para que pudiese ejecutarse todo lo necesario y seguirá haciéndose, sin ninguna duda. Bueno, jarraitu dezagun. Aldeko bozkak. Kontrako bozkak. Bale. Hortaz, aurrekontua erretiratzen da eta urtarrilako 23an hasi beharreko bideari hartuko dugu. Entonces, se retira presupuestos y bueno, pues, Volveremos al camino que debemos haber empezado el día 23 de enero. Barkatu, ez da horrela. Bueltatuko gea, 2017ko aurrekontua danez, pasan urteko irailean hasi behar genuen prozesura. Eta bueltatuko gea ahal baldin bada, eta honekin bukatzen dut bai alkateari eta bai Iñakiri erantzunez bi gauza bera esan dutelako, bueltatuko gea 2016an guk gutxienez egin genuen akatsa ez errepikatzera, alegia hemen prozesua ez da hasten, udal gobernuak erabakitzen duenean dokumentu bat mahai gainean jarri eta orain nahi baduzute gehitu honetara zerbait. Guk ja prentsari esango dio hau dala gurea, gero zuek nahi duzuten egin ez. Bueltatu beharko gea, Zegokion, nik uste ulertu zait. Bai, bueno, zuk zure arrazoia. 2023an hasi baginen aurreproiektuarekin. Iaz gauza bere egin genuen Josemi eta gero ez dezute bete. Orduan, bai, baina hau esateko eta guzti esateko urtearen 23an behin da berriz diot egitea bazala. Haber comenzado todo esto el 23 de enero tranquilamente y no ahora, con el retraso de 2 meses que vamos a generar. Bueno, hurrengo puntua, 11garrena, Ordiziako udaleko hizkuntza irizpide orokorren onarpena. El punto número 11 es la aprobación de criterios lingüísticos generales en el Ayuntamiento de Ordizia. Duela gutxi ENBA batzordea ospatu genuen eta bertan hainbat hizpide edo markatu genituen udal barruko erabilera planaren helburu estrategikoa gauzatzeko. Recientemente hemos celebrado la comisión de ENBA, que es la comisión en la cual trabajamos la normalización euskera dentro del ayuntamiento y en el mismo planteamos una serie de objetivos estratégicos para poder trabajar internamente dentro del ayuntamiento. Hizpide hauen bitartez, udalean lan hizkuntza euskera izango dela zehazten da, herritarren hizkuntza eskubideak errespetatuz beti ere. Euskeraren ordenantza lehendik onartuta zegoen, baina hizkuntza irizpideen bitartez atal desberdinetako jarraibideak baita definitzen egiten dira, definitu egiten dira. Udaleko langileen hizkuntza gaitasuna, ahozko komunikazioa, idatzizko komunikazioa, itzulpen politika, langileen prestakuntza orokorra, tresna eta aplikazio informatikoak, internet, sare sozialak eta internet sareak, argitalpenak, hizkuntza paisaia, iragarkiak, publizitatea, kanpainak, udalen diru laguntzetan eta kontratazio administratiboetan nola jokatu behar den edo baita zehazten direlarik. Hemen euskerako ardura dugu, ez dakit zer nahi duzun gehiago edo. Ez. Pues nada. Bozkatzera. Bueno, nik uste dut txosten honek mami eta eduki asko daukala. Eta noski idatzita jartzea importantea da. Idatzita jartzea importantea da, ze batzutan, agian memoriak nolabait huts egiten digulako eta hobe da idatzita edukitzea. Baina idatzita edukitzea bezain importantea da, idatzi dugun hori gero betetzea eta horren jarraipena egitea. Eta nik ENBA bileratan behin baino gehiagotan azaldu dute nere kezka, eta kezka hori da, hain zuzen ere, udalak dituen nolabaiteko bete gabeko obligazioak nolabait egutegi batera eraman eta horiek nolabait bete egin behar die. Ta txosten honek aurreko batean ere esan nuen nere iritziako, beste ataltxo bat edo falta du, eta da egutegia. Egutegia eta egutegi horren nolabaiteko betetze maila jarraipenerako orri bat. Ez dugu ahaztu behar, aipatzen dira, ze esparrutan, euskerak ze presentzi, ze konpromiso eta zer hartzen dugun. Eta aldi berean baita ere nik uste dut kapitulu importante bat daukala langilearen esparruari dagokiona. Gogoratu behar da, langileen profilak nolabait oso garrantzitsuak direla, ze azkenean udal honen helburua horixe da, ez da, tekniko guztiak ez bada behintzat maila batetik gora nolabait, baita ere txosten teknikoak euskeraz egin ahal izatea, eta edukitzea nolabait, legez ezarritako nolabaiteko profila. Eta batzutan, luze ematen zaio gai honi, baina azkenean, konturatzen gea, pertsona batzuk urteak jun ahala, oraindik nolabaiteko funtzio edo behintzat betetze maila hori, pendiente dutela, ezta? Orduan, azpimarratzen dut berdin, gauza bera, bat, honek egutegi bat falta du, eta egutegi horrekin batean nolabaiteko betetze mailak nolabait ezarrita daude, eta horiek betetzeko nolabaiteko datak ipini behar dira. Aldeko bozkak. Hurrengo puntua, por fin. Estamos ya en la mitad de los puntos. 12garrena, etxe kaleratzeak stop, desahucios, stop, Goierrik aurkeztutako mozioa. Moción presentada por Stop Desahucios Goierri. Pues yo creo que lo mejor es que pasar la palabra a vosotros y que deis igual explicación la misma, no? Ana, pasatuko zu mesedez mikrofonoa Jaimeri edo. Bueno, aunque sea de una manera un poquito improvisada y sobre todo muy breve porque la sesión es muy larga, sí voy a hacer un par de apartados o señalar un par de apartados importantes de la moción que presentamos. Por una parte, va un primer llamamiento a modificar el funcionamiento del comportamiento de los bancos con la ciudadanía. Decimos que hasta este momento el comportamiento de las entidades bancarias no ha sido ética con la ciudadanía y tampoco con los ciudadanos y ciudadanas de Ordizia y del Goierri. Aquí ha habido preferentes, aquí ha habido desahucios y aquí hay gente necesitada. Por lo tanto, decimos que esto no puede volver a ocurrir y pedimos hacer una especie de llamamiento conjunto junto con el ayuntamiento a las entidades financieras de que deben de realizar su gestión teniendo una línea ética muy clara de defensa de no engañar a las personas que se acercan a las entidades y de dar un trato humano y ético. Y en segundo lugar, tenemos problemas concretos, hay familias concretas en Ordizia en situaciones complicadas, situaciones que llevan arrastrando durante mucho tiempo y que sabemos, estamos convencidos de que el apoyo del ayuntamiento es vital para llegar a un arreglo que permita rehacer su vida a familias en situación complicada, vamos a decir. En ese sentido, algún camino hemos explorado y parece que en otros lugares la colaboración entre la plataforma de Stop Desahucios y el ayuntamiento ha dado buenos frutos y esperamos que aquí pronto podamos concretar esa participación y que también aquí los frutos sean positivos. Y como seguimos avanzando y desde que se presentó la moción ha habido nuevos avances, sí quisiera decir que también debería de ser la participación recíproca, puesto que en el Ayuntamiento de Donosti se va a aprobar una nueva moción en la que se habla de colaborar estrechamente entre el Ayuntamiento y la plataforma de Donosti para informar a la gente que está en situación complicada de que los bancos deben de ofrecer a los ciudadanos en situación precaria la aplicación del Código de Buenas Prácticas Bancarias que todos los bancos de aquí han firmado y no lo están haciendo. Entonces, pensamos que también, aunque no viene reseñada en la moción, aprovechando que siempre nos habéis tratado extraordinariamente, pues lanzo la idea de que la colaboración sea conjunta y recíproca para que los bancos apliquen ese código de buenas prácticas bancarias que no lo están haciendo y que, aunque no viene recogido explícitamente, pues sí está implícito en nuestra moción. Y esperamos que nos deis vuestro apoyo y nada más. Muchas gracias, otra vez, como siempre. A vosotros. Bueno, por esta parte, bueno, primero empezar por decir que A mí no me gusta generalizar el tema de meter a todos en el mismo saco en cuanto a las malas prácticas, pero es evidente y es real que ha habido malas prácticas en las entidades financieras. Hay personas que no lo han hecho y otras sí lo han hecho, y hay entidades que lo han hecho mejor, otras peor. Pero bueno, no me gusta meter a todos en el mismo saco, pero no se puede ocultar la realidad, que es la que es. Por nuestra parte, el Ayuntamiento desde el comienzo creo que ha colaborado con la plataforma Todos de Socios en todo momento, cuando se nos ha llamado o mutuamente, recíprocamente. Yo iba a proponer crear igual una mesa de trabajo, yo creo que es lo mejor, lo más ideal, para concretar lo que tengamos que hacer, ya fuera de aquí en una mesa, en un ambiente más distendido. Me he estado informando también en diferentes lugares y he visto que la banca Fiare también está incluso colaborando en diferentes operaciones y bueno, pues sería una ocasión también buena para poder afianzar tanto el propio proyecto de Banca Fiare, del cual somos también nosotros partícipes, y darlo también a conocer. Y por último, pues, bueno, pues, estudiar, analizar las diferentes vías que podamos tener en diferentes instituciones de colaboración. Nosotros desde el Ayuntamiento es la primera vez, recientemente dimos cuenta, nos dimos eco de la propia Dirección de Consumo del Gobierno vasco, en la cual ya ella marcaba una serie de directrices y pautas también a seguir con respecto a algunas prácticas o malas prácticas. Y bueno, pues me consta que esa información es agradecida, como también es agradecida la información que vosotros estáis facilitando en las reuniones que estáis también realizando. Gure partetik, azalpen bat bakarrik, una pequeña aclaración. Creo que no me voy a extender en el discurso, o sea, está claro que nuestro apoyo lo tenéis, y lo digo con un poquito de pesar también. Digo lo de tenéis el apoyo es una cosa muy fácil que decimos aquí, luego hay que ejecutar ese apoyo, con lo cual espero que en un tema como este sí seamos capaces de avanzar y hacerlo conjuntamente, que creo que la voluntad de todos y de todas es ese. Entonces, solo aclarar que, una vez más, pasó también en el pleno anterior por error, nosotros también hemos introducido una moción en este sentido que vamos a retirar porque creemos que es suficiente con la moción vuestra. Lo que ocurre es que, bueno, al ser temas que nos atañen y en todas las localidades, pues al final vas recibiendo, le das curso y bueno, no tiene sentido que vayamos a meter esta moción. Entonces, que sepáis que es el siguiente punto, pero bueno, nosotros retiramos nuestra moción al respecto. Bueno, orduan bozkatzera pasatuko gea. Barkatu. Uy, barkatu, Miguel. Perdón, Miguel, igual mejor con el micrófono. Bai. Hombre, en principio, lo importante es que el ayuntamiento haga propia la crítica que se hace en torno al comportamiento de los bancos y a las personas, no solamente a las telesocios, sino a muchas personas que se quejan de que si no van, digamos, con el interés que le va al banco, pues el trato no es el mismo. Y entonces, en ese sentido, nos parece vital que la propuesta que se hace ahí el código de buenas prácticas o posturas de buenas prácticas de cara a los clientes y a todas las personas, no solamente a los afectados por desahucios, se aplique. Es decir, que si eso, si la moción se aprueba, que se tenga en cuenta que de alguna manera, bien por escrito o bien personalmente, hay que hacer pública, digamos, la sensibilidad que tiene el ayuntamiento en torno al desenfado que hay, al enfado que hay respecto a las entidades bancarias, mucho más en este clima que estamos viviendo con el tema de las cláusulas suelo, las hipotecas, etcétera, etcétera, ¿no? Y por otra parte, la moción también dice que evidentemente hay casos concretos que nos parece intolerables que no se traten de resolverlos. Y en ese sentido también algunas entidades han hecho mención a que es bueno que esté presente el alcalde para defender las indignidades que han recibido esas personas por la forma en que se les ha hecho las hipotecas totalmente tramposas. Sí. Simplemente eso, que la moción, que no sea solo un acuerdo para seguir, digamos, viéndonos, sino que realmente se llegue a ese compromiso, que la traslación del contenido de la moción a las entidades bancarias. Vale. Bueno, a mí, Miguel, por lo que me corresponde comentar que, bueno, cuando se ha pedido mi presencia en algún caso, yo he estado presente allí, también mediando. Y por otro lado, bueno, yo creo que podemos fijar igual ya la fecha ya del primer encuentro por concretar ya directamente. Os reunís cada 15 días, si no me equivoco, esta semana os tocará dentro de 15 días, pues quizás dentro de 15 días antes de que hagáis la reunión grupal, podríamos igual nosotros reunirnos los cuatro grupos con vosotros para ir concretando y definiendo. Yo creo que es lo mejor. En 15 días, antes de la reunión previa. Bueno, aldeko bozkak. Bueno, hurrengo puntua EH Bilduko ordezkariak aipatu du, erretiratzen den puntua dela. Eta, bueno, hurrengo puntuak aldaketa bat baita izango dute, martxoak 8aren inguruko adierazpenak dira, eta, bueno, ba, duela aurreko astean, bueno, ba, alderdien artean, bueno, ezagutu bagenituen, geratu ginen aber elkarrekin zeozer edo egiteari bazan astelehen honetan, martxoak 8ko eguna aurretik, bueno, ba, geratu ginen, bueno, ba, mix bat edo egiteko, ba, mahai gainean genituen hiru proposamenen artean. Hortaz, ja, galdu ditu ja dokumentuak. Hainbat, prest neukan hemen, dana. Bueno, berez dokumentua bera ja argitaratu zan. Bai, argitaratu da, bai, egia bueno, behintzat egunkari baten, beste guztietan ez dakit, baina baten irakurri genuen. Bai, bueno, ba, besterik gabe orduan, aurrera emat. ¿Quieres decir algo? Vale. Bueno, orduan bozkatzera pasatuko gara. Baino aldez aurretik pentsatzen dut egin beharko duguna erretiratu hiru puntuak, argitaratu eta adostu genuen puntua edo sartuz, Ana? Edo zuzenean bozkatuko dugu lau alderdien artean adostutako proposamena. Nik jasoko nuke aktan hiru mozio ziela. Bai. Talde desberdinetako, baina adostu dezuela bakarra. Orduan nik jarriko nuke, ba, deklarazioa adostuta. Vale, ados. Eta beste, hamabosgarrena eta hamaseigarrena Igor Egurenek egin duen aurretik, aurreko puntuekin, ba, erretiratu nahi dut esan. Vale, ados. EH Bildu Ordizia orain eta Eudelekoa nahi dut esan. Bozkatu gabe. Bat zatozte eta puntu bakarra jasoko dut. Ez dakit nola asmatuko dean, baino ideia hori da. Ados. Hiru puntu horiek batean, izango dira. Bueno, ba, adostu genuen adierazpenaren aldeko bozkak, votos a favor de la declaración institucional consensuada entre todos. Hurrengo puntua, 17garrena, elkartasuna alkate kurduekin, EH Bilduk aurkeztu duen mozioa da. La siguiente es una moción presentada por EH Bildu, llamada Solidaridad con los alcaldes kurdos. Bai, ez dugu mozio guztia irakurriko. 2016ko uztailaren 15ean estatu kolpe saioa egon zen Turkian eta geroztik oinarrizko giza eskubideak, askatasun demokratikoa eta adierazpen askatasuna balio gutxiko baloreak dira gaur egun Turkian bereziki. Gobernuan dagoen AKP bezala pentsatzen ez duten herritarrentzat. Honenbestez, Ordiziako udalari honakoa eskatzen zaio, bat, salatzen duela azken urteotan eta bereziki 2016ko uztailaren 15eko estatu kolpe saioaren ondorioz Turkiako gobernuak hartu duen ojite autoritarioa, zeinen ondorioz herritarren oinarrizko giza eskubideak eta printzipio demokratikoak etengabe larriki urratzen ari baitira. Bi, bereziki larria iruditzen zaiola herritarrek demokratikoki hautatutako ordezkariak, alkateak kasu, gobernuak ez du kargua bete izana. Hiru, elkartasuna adierazten diela alkate horiei eta arrazoi politiko soilengatik kargu gaitu edo kartzelaratutako ordezkari politikoei. Lau, bat egiten duela joan den azaroaren 24an Europako Parlamentuak hartutako erabakiarekin, non Turkiaren adhesio prozesua izoztea. uztea eskatzen baitzen, estatu honetan demokraziaren oinarriak jasaten ari diren higadura arrazoitzat hartuta. 5, eskatu egiten diola Turkiako gobernuari errepresioarekin buka dezala, oinarrizko askatasun demokratiko guztiak berrezar ditzala eta lehenera dei zaizkiela errepresioa sufritu duten herritar eta eragile guztiei aurretik zituzten eskubide guztiak, lanpostura itzultzeko aurretik. 6, erabaki honen berri ematea Turkiako Errepublikak Madrilen duen enbaxadoreari. Ba, zer esaterik ez da. Aldeko bozkak. Hurrengo puntua Gernika Gernikara EH Bildu baita aurkeztua. El siguiente punto es Gernika Gernikara mozioa presentada por EH Bildu. 1937an, maiatzean eta ekaina bitartean, Pablo Picassok margolari eta artistak Gernika margolana sortu zuen. Lan honek, egun batzuk lehenago Euskal Herriaren gune kuttun eta esanguratsuenetakoa zen Gernika, Kondor Legioa naziak Francoren agindupean jasandako bonbardaketa eta sarraskia salatzen du. Beraz, aurten 80 urte betetzen dira, bai bonbardaketatik, baita honen aurkako karraxi artistikoa sortu zuenetik ere. Urteurren hau Gernika zein Euskal Herriarentzat beste momentu berezi bat da eskaera eta garrasi bat zabaltzeko ere. Une egokia ikusten dugunez, Gernika margolana Gernikan kokatu dadila, behin betikoz. Margolana 1937an sortu zen eta Parisko erakusketa unibertsalean kokatu zuten. Harrez geroztik mundu guztian ezaguna bilakatu da giza eskubideen, zapalkuntzan, gerraren eta herritarren aurkako jazarpen ozenki salatzen duelako. Aipatutako artelanaz ez du zentzurik Gernika eta bere historiari lotua ez baldin badago. Hura izan baitzen margolari ezaguna gertatuaren izugarrikeria salatzera eraman zuena. Horren jakitun Gernika eta Euskal Herriak behin baino gehiagotan aldarrikatu izan du aipatutako margolana Madrilgo Reina Sofia Museotik, han egon ordez Gernikan bertan egotea dela egokiena. Baina behin eta gehiagotan eskari hau luzatu arren, Madrilgo gobernu ezberdinek bereziki garraio eta mantentze arrazoi teknikoak aipatuz, Gernika bere etxera ekartzea ukatu egin izan dute. Gaur egun garraioa eta mantenimentuko beharrezkoak diren baldintza guztiak betetzeko arazorik ez dute euskal instituzioek eta ez da sinesgarria egiten argudiategia hori mahai gainean mantentzea. Beste behin, Madrilgo gobernuak dituen interes ekonomiko zein politikoak daude Gernika Euskal Herrira ez ekartzeko arrazoi nagusien artean. Sufrimendu guztien aitortza egingo duen memoria historiko bat eraikitzea ezinbestekoa den honetan, beste behin ere margolan honek bonbardaketa jasan behar izan zuten Gernika herrian kokatuta, bere indarra eta salaketaren sakontasuna biderkatu egiten duela aldarrikatu nahi dugu. Eta ezinbestean Gernikak Gernikan egon behar duela. Ondorioz, honako mozio hau aurkezten dugu Ordiziako osoko batzar honetan, bertan eztabaidatu eta onartu dadin. Eta hortarako lau eskakizun edo lau eskaera ekartzen ditugu. Udal honek Gernikako herriaren aurka 1937an egindako sarraskian oinarritutako Picassoren Gernika margolanaren kokapenatik egokiena Gernika dela adierazten du, Gernikara historikoa artelana eta herria bera uztartzea funtsezkoa dela adierazten du udal honek, eta ondorioz Gernika Gernikara ekartzeko eskaera formala luzatzea Espainiako gobernuari eta kultura ministeritzarik. Udal honek Eusko Jaurlaritzari dei egiten dio baita ere Picassoren Gernika margolana. Gernikan kokatu ahal izateko beharrezkoak diren urrats instituzionalak eman ditzan. Baita ere, margolan hori Gernikan kokatzeko beharrezkoak diren azpiegitura eta egokitzapen lanetan laguntzeko ere. 3, udal honek bere egiten du Picassok margolanarekin mundu guztira zabaldu nahi izan zuen salaketa, alegia, herrien zein giza eskubideen aurkako zapalketa, gerra eta genozidioaren salaketarik ozenenarekin. Eta 4, udal honek erabaki honen berri eman diezaiola Eusko Jaurlaritzari, Espainiako gobernua eta baita ere Kultura Ministeritzari. Entonces vamos a, en principio, aprobar la moción si nos permitieran añadir un párrafo a la moción presentada por EH Bildu. Añadir. ¿Tienes escrito? Sí. ¿Dónde? Aquí. Sí, pero ¿dónde quieres añadir? Al final de la moción de Bildu. Nosotros pensamos, a ver, el punto sería anunciado de esta forma. El Ayuntamiento en pleno, atendiendo al carácter universal de la obra El Guernica de Picasso, solicita que cualquier posible traslado que se solicite se acuerde en base a los informes técnicos oportunos que aseguren la integridad y conservación de la obra para evitar que cualquier reivindicación política que quiera realizarse sobre la misma acabe por poner en peligro esta obra universal. Creo que si se introduce esta enmienda no tendríamos ningún problema. Sería como quinto punto, segundo punto, tercero, por encajar un poco. ¿Dónde? Empezar por el primero, por el último. No, tú. Bueno, pues no sé, me tendréis que decir dónde quieres encajar. No voy a encajar yo donde me dé la gana. En el último punto. ¿Eh? O donde puedan. ¿En el? ¿Eh? Nik, yo, una cuestión te voy a decir, Iñaki. Creía que ibas a cambiarme algo del enunciado, que es lo que haces habitualmente, pero me extraña que el argumento que quieras incorporar es precisamente el que estamos diciendo que hay que superar. Es decir, siempre el argumento ha sido que es técnico y ahora lo que se dice es, evidentemente, se tendrá que hacer un estudio de que esa obra no va a tener ningún... Claro, es que precisamente lo que se dice es que nunca se ha podido cambiar la obra. Creía es que precisamente creía por que eso ibas a decirme que quitáramos Euskal Herria otra vez. Precisamente por eso, porque todos los informes de expertos y tal están recomendando que no se mueva ni siquiera del Reina Sofía, bueno, que pues no se toque la obra. Iñaki, pues entonces y vosotros me estáis diciendo ahora, me estáis pidiendo que se traiga, pues no sé cómo, ¿no? Es que el café, el café para todos de Companys del año tal ya ha pasado. Quiero decir, pues vota en contra y ya está. O sea, estamos pidiendo que se traiga porque siempre el argumento ha sido técnico y tú quieres incorporar que lo aceptas. Si el, claro, evidentemente, es que es obvio que no, que lo traigan para que no se estropee. Es obvio que no queréis entender los argumentos técnicos, queréis saltarlos pues por una reivindicación política X, la que sea. Pero además es que obviáis que la voluntad de Picasso era que se quedara en el gobierno de España democrático. Cuando sea republicano también se quedará. ¿Pero eso qué te contó? ¿En la última partida de Mus o cómo te contó? Pero bueno, eso? Cuando se quede es la última voluntad de Picasso, la última no sé, pero bueno. La voluntad de Picasso fue que, y hay factura de ello además, sí, bueno, o sea, no creo que haya ningún problema en que se quede y se traslade cuando se garantice una integridad de la obra al 100%. Barkatu, nere harridurarekin kasu honetan ez dugu aldatuko mozioa. No, yo creo que Iñaki, bueno, está bien terminar el pleno con un poco de una chanza un poco jocosa, ¿no? Pero me parece que el traer el punto este aquí denota que efectivamente, bueno, pues... Que mantenemos, no. El reforzar, pues efectivamente, la tesis que hoy en día se está a nivel oficial, se está extendiendo y con mucha fuerza. Pero desde luego yo creo que también No tenemos que ser tan tontos como para no saber hacer otra lectura, que hoy en día la técnica, la tecnología y otras muchas, otros medios dispositivos y otra serie de cosas hacen que efectivamente, pues, obras de arte de gran valor sean trasladadas de un museo a otro y que efectivamente antes de todo eso se habrán tomado las medidas pertinentes. Por supuesto que nadie, seguramente, cuando se hace un traslado de estas características, para tener en el MoMu o para tener en otro museo, pues efectivamente querrá dañar la obra. Ahora, lo que sí se quiere es efectivamente ganar con la presencia de la obra. Ahí está el problema. Sí, habrá adelantos y lo que quieras, pero mira, hasta Ani Aviram, que es una experta en restauración, este mismo febrero, a principio de año, ya ha constatado que, vamos, que si es por ella, que ni tocarlo, ni moverlo. Pero bueno, habrá técnicos que descubran nuevas técnicas. Podíamos esperar a entonces, no sé. Iñaki, no te preocupes, que desgraciadamente Picasso no estaría disconforme porque actualmente y desgraciadamente Guernica y todo lo que representa Guernica institucionalmente sigue perteneciendo al Reino de España. Así que no te preocupes, que ahí se cuidará bien. Cuando lleguen mejores tiempos y consigamos cambiar el status quo, bien para que España sea republicana y Euskal Herria también, pero cada una por su lado, pues entonces que decida quien tenga que decidir. Pero bueno, se pues vota mientras tanto y que se mantenga sí en su o no. Mientras pues, tanto que se mantenga en su lugar. Luego ya veremos. Bueno, bozkatzera goaz. Aldeko bozkak. Kontrakoak. Bueno, hurrengo puntua, 19garrena, Eniroko gatazka konpontzeko erabakia. Hau, bueno, hemen jartzen du EH Bildu, gaizki dago jarrita, ez? Nik uste dut 19garrena Landarlanek aurkeztutako, bai, mozioa da, bai. Aralar Biziri. Aralar, barkatu. Barkatu, bai, Aralar Biziri, bai. Aralar Biziri. Ez? Bai. Txoin. Baina nik hemen gaizki auket. Hemen gaizki dago. Aralar Biziri, bai. Horrela dago. Bai, bueno, berdin dio. Zinauta dago. Berdin dio. Bueno. Hemen dago dokumentazioa, gurekin. Gero. Bai, oi, euskera ez dago hori? Hor. Bueno, ez dakit norbait dagoen edo mozioa defendatzeko edo hemen ez dago inor. Ez dakit, zuetako norbaitek zeozer esan nahi du, non inguruan, lehendabizi. Bai, bueno, horretik nahi nuen galdetu, aber norbait dagoen edo hemen, baina ez dago. Bueno, nik igual zuzenean bukaerara joango naiz hemen agertzen dien puntu edo eskaerei. Aralarko pisten inguruko gatazka konponbideak. Lau dira eskatzen direnak, bata Saltarrikoa zein beste pista proiektu guztiak gelditzea, bi, Eniro-Aralarko mankomunitateak 2003an onartu zuen ekintzen egitasmoa berrikusi dezala, eman daitezkeen erabilerak naturaren babesaren menpean jarriz eta onartzeko prozesuan herritarren parte hartzea eta eztabaidari bidea emanez. Hiru, Eniro-Aralar mendi publikoa izanik, mankomunitatea erakunde gardena eta irekia izatea, informazioa zabalduz eta Eniro-Aralarren zainketan herritarrak parte hartzeko bideak ipiniz. Lau, herri bakoitzak mankomunitatean duen ordezkariak Aralarren inguruko gai garrantzitsuenetan gutxienez udal horietako plenoan eztabaidaturiko eta bozkaturiko erabakia eramango du mankomunitateko batzarretara. Donostiako udalaren erabaki hauek Eniro-Aralar mankomunitateari lehenbailehen jakinarazi eta erabaki honekin Bat egiteko eskatzea horretarako behar diren neurriak hartuz. Foru Ingurumen Mendietako eta Natura inguruneko zuzendariei akordio hauen berri ematea eta aintzat hartzeko eskatzea. Hau da, proposamen mozio honek edo eskatzen duena. Ez dakit zuek zer esango duzuen honen inguruan orain, edo Ez, bakarrik aipatzea lehen ere esan duguna, mozioak erabakitzen direnen onartuta errespetatzea, ez? Eta onartzen dena errespetatzea eta aurrera eramatea, lehen bere momentuan gertatu ez dezan bezala. Ez esan honen inguruan, bueno, nik bai dela pixka bat pentsatuta gaia, hiru mozio ditugu, Enirio Aralar gaiarekin, eta bueno, ez dugu nahi herritarra nekatu, baina bueno, aipatu behintzat honen inguruan gure hausnarketa. Egia da 2003an mahai gainean izan genuen eztabaida bat berriz ere mahai gainean jarri dela berriki. Izan ere, garaiak aldatzen dira, beharrak aldatzen dira ere, bizimodua aldatzen da, eta gaiak, ez dira behin eztabaidatu eta betirako ahazten. Tokatzen denean berriz ere eztabaida mahai gainean jarri behar da. Orain urte batzu erabakitakoa, berriz erabakia onartzen ez duen gutxiengo batek ez du gehiengoaren erabakia errespetatu nahi, eta horrek sortzen du tentsioa, ez gaia bera mahai gainean jartzeak. Lehen sektorean lan egiten duten pertsonek, beste guztiak bezalaxe, bere eskubideak dituzte. Aralarko natur balioak kontserbatzeko beharrezko agenteak dira abeltzainak, eta historikoki beraiek larratu izanik mantendu du Aralar dagoen bezala. Aurrerantzean, Aralar mantendu nahi badugu eta Natura 2000 sarean egoteko horretara behartuta gaude, larreak mantentzeko beharrezkoak izaten jarraituko dute. Elkarren beharra dugu, abeltzainek eta herritarrek oro har, eta elkarlan horretan gure zatia betetzea da gure erantzukizuna. Ezin diegu abeltzainei ardura bat egotzi eta beraien lana era duinean aurrera eramateko baliabiderik ez jartzea. Oso jarrera berekoia iruditzen zaigu, artzainei orain 60 urte lan egiten zuten egoera berean lanean jarraitzeko eskatzea. Prest ez dut uste gu gendukenik, gainerakoak gure aiton-amonek lan egiten zuten baldintzetan lan egitea. Ez ditugu aldarrikatzen guztiontzat ere baita lan baldintza duinak. Abeltzainek baita merezi dituzte. Pistarik nahi dutenek, azkenen zer da proposatzen dutena, larretzeari uztea. Abeltzainak orain 60 urteko lan baldintzetan lan egitera behartzera. Gure iritziz naturaren zaintza eta pistak bateragarriak dira. Ez hori bakarrik, Aralar behar bezala zaintzen jarraitzeko pistak beharrezkoak dira. Kasu honetan, abeltzainen lan baldintzak hobetzeko kudeaketa ardurak ditugun guztion lana da. Ez dakit honek betirako bermatuko duen abeltzaintzaren presentzia Aralarren, baina sinetsita nago erabaki hau eta horrelako beste erabaki batzuk hartu ezean lehen sektorea desagertuko litzatekeela. Gure izaerarekin hain lotuta dagoen lehen sektoreak bere gain izan du, esan bezala, Aralar dagoen bezala mantentzearen ardura. Abeltzaintzarik gabe Aralar ez litzateke egun dena izango. Hau ez da bat batean inongo azterketarik gabe hartuako erabakia. Egoera aztertu eta errealitatea ezagututa hartuako erabakia da. Mankomunitatearen apustua Aralarren abeltzainen presentzia bermatzea da. Hau baita bertako balio naturalaren kontserbaziorako aukerarik jasangarriena. Pistak ez egiteak duen kostua baloratzen ahal da, erabakiak hartzeko momentuan arduratsu jokatu behar da eta alderdikarietatik aldenduta eta presio politikoak baztertuta, gure erantzukizuna da Aralarren abeltzaintza desagertzeak ekarriko lukeen kalte ekiditea. Hau da, honen inguruan guk dugun erantzuna. Ez dakit zer esan edan edo. Bakarrik aipatu, batzar nagusietan gai hau aztertu dela, batzar nagusietan mozio honek eskatzen duenaren alde bozkatzeko posturak desberdinak izan zirela. EH Bilduk ez zuela honen aurka edo kontra egin, izan ere, orain hilabete batzuk ENBA eta ENEK sindikatuek batzar nagusietan aurkeztutako erabat bestelako mozio honen baten aurrean, ez zuten aurka bozkatu, abstenitu egin zen. Eta mozio horrek ez zuen ere eskatzen zituen, mozio honetan agertzen ziren hainbat gauza. Bat, Aralar bezalako naturguneak babestu eta kudeatzen dituzten abeltzain denei egiten duten onura publikoa aitortzea. Bi, ondorioz, artzain eta abeltzainen lan eta bizi baldintzak hobetu asmoz, Aralarko mankomunitateak onartu eta gauzatutako azpiegitura lanei babesa ematea etorkizunean ere bide beretik jarraitzeko eskatzea. Hiru, Aralarko mendietan bizi eta lan egiten duten abeltzain eta artzainen eskakizunak bereganatuz Eniro Aralarko mankomunitateak ospatutako azken zuzendaritza batzordean onartu duen inbertsio beharraren plana babestea. Lau, foru aldundiko sustapen ekonomikoa, landa garapena eta lurralde orekako departamentuari eskatzea aurreko puntuan babesturiko inbertsio beharren plana etenik gabe gauzatu ahal izateko beharrezkoak diren baliabide tekniko zein ekonomikoak bideratu ditzala. Eta bost, horretarako 2005ko ekitaldiaren amaieran onartu zen partida bereziari jarraipena emanez inbertsio beharren plana osatu arte foru aldundiak partida berezi hori urtez urte bideratu dezala eskatzea. Gauzatxo bat bakarrik, badakizu zein dan horren arazoa, Debate fartsu bat sortzen ari dela horrekin. Ez da hori horrela egia, ez da pistak edo abeltzaintza, ez da hori, da beste gauza bat. Fondo dau beste puntu bat. Hori da debate fartsu bat. Ez naiz gehiago errepikatuko ze honetaz asko hitz egin dugu. Argi dago debatea Eta espero beste momentu baten hitz egin dezagun lasai asko puntu guztitaz. Eta orduan behar bada ailegatuko gea akordio batean. Jo, argi dago debatea azkenen politizatu egin dela eta faltsua dela, eta azkenen, nik behintzat, nire iritzia hemen bota dut honen inguruan. Aldeko bozkak, kontrako bozkak, Esan bezala, batzar nagusietan EH Bilduk honen kontra ez zuen bozkatu. Ordizian berriz bai. Hurrengo mozioa Nola? EH Bilduk, zuzen ere puntu hauetan, batzar nagusietan aztertu zan testu edo eskakizun berberekin, batzar nagusietan Bildu ez zuela honen kontra bozkatu. Ordizian berriz bai. Baina, zeri, ez barkatu, baina zeri, eske ez dut ulertzen, zeren kontra ez zuen bozkatu? Esandako, zuk hauen kontra. Aurkeztu duzu zerbait, ala? Irakurri duzu testu bat, ez? Barkatu, nik esan dutena da, EH Bilduk. Bai, hori ulertu dizut, galdetu dizut, Bai, irakurri duzuna, EH Bilduk. ulertu dizut, ENBA eta N-eren mozio bat zala ulertu dizut? Ez, bai, hoi da. Eta nere galdera da, ea zuk N eta ENBAren izenean aurkeztu duzu mozioren bat da galdera. Ez, nik irakurri dut batzar nagusietan Guk ez dugu ezeren kontra bozkatu. Dakidala, ez? Bozkatu dugu alde. Batzar nagusietan, puntu, Aralar Bizirik plataformak aurkezten duen puntu hauek, batzar nagusietan ere ENBAk eta Nek aurkeztu zituela puntu berberak, eta esaten dutena da batzar nagusietan Bilduk ez zuela kontran bozkatu, hemen berriz bai. Hori da esan dutena. Eske hemen ez du ino. Hurrengo mozioa, Enirion erabaki demokratikoak hartzearen mozioa, EH Bilduk aurkeztutakoa. Bueno, ez naiz luzatuko, ez ditut irakurriko, aipamen bat, nik uste dut gure mozioa hau danez eta beste hau aurkeztu ez dugunez guri orain tokatzen zaigula hitz egitea, baina bueno, ñabardura bat bakarrik. Nik uste dut, alde bozkatu dugun aurreko mozio hortan, eskatzen da, orain egiten ari den proiektu horiek gelditzea. Inongo momentun, eta guk behintzat, eta orain EH Bildu bezala hitz egingo dugu, ez dugu esan, ezer egin behar ez danik. Eta hor da, benetan, Milak aipatzen zuen debate faltsu hori. Nahi dezutela, izatea pisten alde eta pisten kontra. Ez da hori. Hitz egin duzu gutxiengoaz eta gehiengoaz. Eta hitz egin duzu, publikoki, komunikabideetan erabaki demokratikoez. Eta orduan gutxiengoaz eta gehiengoaz, guk uste dugu baita ere, Enerio Aralar mankomunitatean Ordiziak daukan, ordezkaritza zure gain dagoenez, gutxiengoaz eta gehiengoaz hitz egiten baldin badugu, iruditzen zaigu Ordiziak, demokratikoki zerbait erabaki, baldin badu, pleno honetan erabaki dala eta erabaki hori ez dala errespetatu. Eta, eskatzen ari geanean, bai aurreko mozioan eta oraingo mozioan, eskatzen ari gea hausnarketa bat egitea eta gauzak berbideratzea. Eskatzen ari gea bat Ordiziako udalbatzak Aralarko kudeaketa berriarekin sortu den tentsionamendua gaitzesten du eta gai honekiko zerikusia duten erakunde guztiei arduraz jokatzea eskatzen die. Elkarrizketan, zubigintzan eta elkarbizitzan sakonduz eta ikuspegi alderdikoiak baztertuz. Ordiziako udalbatzak Aralarko aferarekin Ordiziako alkateak izan duen jarrera gaitzesten du eta elkarrizketa zein elkarbizitzaren, aldeko jarrera irmoa har dezala eskatzen dio. 2. Ordiziako udalbatzak azaroaren 3ko udalbatzak gehiengo osoz onartu zuen Aralarren zaintzaren aldeko mozioa alkateak bete ez izana salatzen du eta mankomunitatean Ordiziako udalbatzak onartutakoaren kontra bozkatu izana. 3. Ordiziako udalbatzak Oidu Txabolaren erreketa azken hilabete hauetan sortu den, giro nahasiarekin eta tentsionamenduarekin lotzen du. Era berean, Ordiziako udalbatzak Enerio Aralar mankomunitateak zein Gipuzkoako Foru Aldundiak egin duten kudeaketa traketsa salatzen du. 4. Ordiziako udalbatzak Enerio Aralar mankomunitateari zein Gipuzkoako Foru Aldundiari 2002-2003ko akordioetara bueltatzea eskatzen die. Eta bertan diren hobekuntza eta berrikuntza guztiak egin aurretik, Aralar erabiltzen duten eragile guztiekin prozesu parte hartzaile bat abian jar dezatela. 5. Ordiziako udalbatzak Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Enerio Aralar mankomunitateari egitambu plana 6 hilabeteko epean berritu dezatela eskatzen die, zeinak artzaintza jasangarria, artzaintzen bizi baldintza duinak eta Natura 2002ko eremu babestuaren Aralar Parkeko ondare natural zein kulturalaren kontserbazio egokia bermatzea ahalbideratuko duen. Era berean, Ordiziako udalbatzak Gipuzkoako Foru Aldundiari prozesu berri honetan 2003an osatu ziren txosten zientifikoak berritzea beharrezkotzat jotzen bada, hauek prestigiozko eragile zientifiko bati enkargatzea eskatzen dio. 6. Mozio hau Enerio Aralar mankomunitateari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, lurraldeko hedabideei eta telebista irrati publikoei helaraziko zaie. Eta, horiek dira puntuak, baino, berriro berretsi nahiko nuke eskatzen ari geana da, benetan, gai honekin, prozesu, parte hartzaile eta garden bat eta guztiak barneratuko dituna, hastea. Argi dagoena da ikuspuntu ezberdinak daudela eta, konponbideetara iristeko, denak eman beharko dugula amore, baina, prozesurik abian jartzen ez baldin bada eta denak aintzat hartzen ez baldin badia, ja, gaizki hasten gea. Nik aurrekoarekin ja, nik uste ja, honekin nahikoa. Bozkatuko dugu. Bai, zuzen. Bueno, aldeko bozkak, kontrako bozkak. Hurrengo puntua, Oidu Txabolaren eta elkarbizitzaren, aldeko, mozioa. Ez naiz luzatuko gaia, berdina delako. Gai hau ere batzar nagusietan ere aztertu denez, eta zentzu berberean baita pasatu denez eta elkarrekin adostutako gai bat denez, batzar nagusietan bertan aurkeztutako testua ekarri dut batera edo egiteko. Ez, bat, norbait behar da? Bueno, honen inguruan, txabola errezen edo errezuten momentu berberetik, bai mankomunitateko batzorde orokorrak, bai mankomunitateak berak, ozenki edo aitetsi zituen gertatutakoak. Eta bueno, batzar nagusietan duela gutxi, otsailaren 28an hain zuzen ere, bai eta zentzu berberean, honen inguruan, txabolaren aldeko, itui txabolaren aldeko mozioa eta bizikletaren aldeko mozioa edo baita bertan aurkeztu zelarik. Eta hau da, adostu zena. Nik uste dut berdina dala, azkenean guk eskatzen duguna da Ordiziako Udalbatzak Aralako Parke Naturalean Nerbioi mankomunitateko Oidoegiko Saroi bordarra izana salatzen du eta elkartasuna adierazi nahi diete bai Zaldibiako mendizaleen elkartekideei eta bai Aralar bizitan baituten goierritar eta gipuzkoar guztiei. Nik uste dut hori berdina dala, eta bi, Ordiziako Udalbatzak Gipuzkoako Foru Aldundiari Enerio Alar mankomunitatera bideratuta dagoen partida erabiltzeko eskatzen dio eta behar izan ez gero handitzeko lehenbailehen erreta azaldu den Oidugoko Saroi borda konponketan eta egungo erabiltzaileen proiektuak berriz ere aurrera egin dezan. Bai, hau da batzar nagusietan adostutako mozioa. Orduan, proposatzen dugu mozio hau aurkeztea bozkatzeko. Esan nahi, guk aurkeztu dugu hau eta iruditzen zaigu, osea, esan nahi dut zuk proposatukoak ez duela ezer eransten eta berdina dela, esan nahi dut guk hau berresten dugu berdina da, esan nahi dut, eta hau ez dakit, sartu nahi baldin baduzue ondoren, baita ere bozkatuko dugu, baina ez dakit, esan nahi dut ez dakitena da ze eranstea edo proposatzen duzun batetik bestea osea, azkenean biak funtsean berdina esaten baldin badute. Ez dietu ikusten diferentzia hori da esan nahi dutena. Gauza da, batzar nagusietan, alderdi desberdinen artean. Esto de ser minoría tiene sus cosas también, ¿no? Perdón. ¿Podemos hablar en algún momento? Sí, cómo no. Compañera mía se queja también de que no, hay veces que absorbéis todo el tiempo, pero bueno, no mires pa' mí. Adelante. ¿Yo? Sí, sí. Bueno, yo pienso que no son iguales, pero bueno, aquí cada uno tiene... Yo no tendría ningún problema en acordar lo de las juntas, pero la moción de EH Bildu, si no estuviera la exposición de motivos, pues no. Hay una frase que a mí me llama mucho la atención, que esta, que dice: la agresión es muy grave, que me imagino que todos compartimos, y en nuestra opinión es consecuencia de la tensión que está aumentando en nuestro territorio. Para mí es consecuencia de una actitud o de un carácter o de una mala leche de algunos que han decidido resolver así el problema, y es una cosa que yo pienso que no puede recogerse en ningún texto de este tipo. De una tensión no tiene por qué derivarse una agresión, ¿eh? Yo aquí más de una vez hemos tenido plenos tensos y no se nos ha dado por romper el mobiliario. Yo creo que hay formas de resolverlo, y el que aparezca en un texto esta consecuencia lógica y que se deriva de esa tensión, pues no me parece que en este pleno se pueda aprobar. Hau da, alderdi guztiek adostutako mozioa da, batzar nagusietan. Agian partida horiek kenduz, baina bueno. Ez que nik uste, bueno, no es por sacar la cara a nadie, baina nik uste mozio hau debatea eraman zan, junta eta EH Bildu aurkeztu zelako. Mozioi, uste, ez da? Uste baietz hasi da. Ni hala eta guztiz ere, nahi nuke ehantzi gauzatxo bat, eta izango zen gonbidapena bat egitea mankomunitateari, berez, auzolanen era konpondu ahal izan dezan txabola hori. Gonbidapen bat egitea, luzatzea, biztanle guztiari, eta udaletxe honetatik ere horrelaxe izan dezala, gonbidapen hori luzatzea auzolanen, harriz kendu eta gero eraikin berria egin, ahal dala behintzat. Bueno, gure aldetik egin duguna izan da Gailurreruntz elkartearekin harremanetan jarri lehen momentutik, bilera bat egiteaz gain telefonoz ere baita hitz egin dugu, taldekideekin, eta borondatea agertu dugu noski mankomunitatearen aldetik, txabola hori berriz berritzeko. Ez gaude inolaz ere itxita, auzolanean edo konpontzeko, baina bai noski prozedura ondo eman behar dela, proiektua eginez, proposamen bat pasatu zan, eta beste pare bat enpresa edo omen dare proiektua edo egin izateko, orduan proiektua lehendabizi egin beharko litzake segurtasun guztiarekin edo segurtasun guztia baita betez, eta prozedura baita ondo betez. Ez dakit Baina bai. zer ikusi dauke, nolabait proiektua egin beharra dauke, teknikoki zer egin behar dan, baina Ez, ezin dala, ezin dala egin, ez, ahal dala. Harriz harri ezin dala egin. Esaten dut, Behar ahal dena, auzolana egin daiteke, baina proiektuak egin behar da eta zuzendaritza bat baita beharrezkoa da hori egiteko. Bueno, nik eskatzen dutena da, hemendik luzatzea bai, Bai. mankomunitateari, bai, biztanle guztiari mesedez, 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 Bai, bai. Luzatzea gonbidapen hori ahal dana edo egin behar den edo aukera dagoen auzolanen egitea horrela, Eta jendea gonbidatzea horretaz. Guri iruditzen zaigu, eta oso ondo, Gipuzkoako batzar nagusietan egin diren ekimenak, baina gu Ordiziko zinegotziak gea, Ordizia Enerio mankomunitateko partaide ez ezik, Ordiziko udala egoitza da eta alkatea lehendakaria da. Orduan guk uste dugu guri ere badagokigula mozioa sartzea. Iruditzen zaigu mozioaren, erabaki zatia garrantzitsua azkenean, eskaeraren atzetik datorrena dala. Ez daukagu inongo arazorik, esposizio hortan eta ez gea debate antzu horietan sartuko. Ze azkenean errealitatea ukatzea da, baina egoera baten ondorio izan da. Aktan nahi baldin badezute, zio eta aurrekarietan bigarren parrafoa kendu, baina guk, eskatzen dugu, gure mozioa da, gure eskaerak bi puntu ditu, eta hori bozkatzea, eskatzen dugu. Barkatu. Eta hiru hauek dira, hiru puntu hauek dira gelditzen direnak, batzar nagusietan osatutako mozio Esposizioa. Ez, ez, guk gurea, eske ez dugu ikusten, batzar nagusietako mozioak ezer gehitzen dionik, eta edozein kasutan gehitzekotan gehitu beharko litzateke, Emiliak proposatu duen auzolanean egiteko eskaera hori, baino gehiago esango dizut, nik uste dut gureak, batzar nagusiak aurreikusten duen ez da zerbait, aurreikusten duela, ze guk eskatzen duguna da, dagoen partida erabiltzeko eskatzen zaio eta behar izan ezkero handitzeko, eta besteak ez du eskatzen behar izan ezkero handitzeko. Orduan, esan nahi dut, hau aurkeztu dugu, ez gea hasi behar, hau oso ondo, batzar nagusitan, aurkeztu zan, ez digu ezer gehiago, aportatzen, oso ondo dago, baina guk berdina, aurkeztu baldin badugu, ba. Helburua zan, adostea eta bateratzea, testu. Berdina jartzen baldin badu ez dakit zer eragozpen dagon, alde bozkatzeko. Alde Berdina jartzen du. positiboan da azkenen aldaketa, Iñakik esan duen, Esan dugu kentzeko, Josemi, ez dakit zer gehiago nahi duzuten. Vale. Adur, ze esan duzu? Ez daukezula problemarik kentzea? Esan dugu, halako arazoa suposatzen baldin badu aurrekarietan, eta esan dugu, berdin zaigu bigarren parrafoko lehenengo esaldia dan, edo bigarren parrafo osoa kentzen duzuten. Berdin, berdin zaigu. Hau kentzea. Edo, barkatu? Hau kentzea. Irakurtzen nengoen, Y el tercer párrafo. Estamos dispuestos que se quite la exposición de motivos y nos quedemos con los puntos. Vale. Y que se sume el punto que ha aportado. Es que De acuerdo. No sé si es la hora, pero... No, de acuerdo. Será la hora, pero bueno, yo en el punto, ya que estamos con enmiendas, en el punto 1 me gustaría cambiar la palabra denuncia por condena y enunciar y denunciar el comportamiento incívico de las personas que han ejecutado los hechos. Denunciar ese comportamiento como incívico, fuera de lugar. Utilizando un símil que se ha utilizado en el punto 8 de los presupuestos, desgraciadamente la chabola fue quemada el día 4 de febrero y ha habido mucho tiempo. Entonces, condena, denuncia... Eso ya se ha hecho por la Mancomunidad. Sí, pero quiero decir que hemos venido con una moción al pleno, la tenéis desde hace no sé cuándo y ahora vamos a cambiar una palabra por otra. No, no vamos a cambiar. Hemos quitado todo el enunciado inicial para que salga la moción, hemos sumado las propuestas propositivas y ahora no vamos a empezar línea por línea, es que parece que está hecho queriendo. Entonces, es que cada uno se retrate y que vote, por favor. Si, no entiendo... O sea, el lunes teníamos una reunión para aprobar y llegar a un acuerdo con la moción del 8 de marzo. Lo hicimos como seres humanos que nos entendemos, nos sentamos, aprobamos y hemos traído aquí. Hoy había tres mociones, nos encontramos con una moción que el señor alcalde nos presenta de EMBA y de N, bueno, que nos lee, que no sé si la propone o no la propone o qué hace, que es como pasa la mayoría de las veces en este pleno, y ahora quitamos el enunciado para que cada uno vote lo que quiera, si sí, si no, o todo lo contrario, y ahora vamos a entrar en la primera, en una moción que tiene dos párrafos de 4 líneas, una palabra... No, no vamos a cambiar. Pero siempre hemos hecho uno de enmiendas y todo, de las Bueno, gu eskaerekin gu alde ados garen. Zer? Eskaerekin, hau da, alde positibo guztia eskaera bozkatzearekin ados garen. Ja, baina, Josemi, orduan, nola? Zein, hau dana kentzen da? Bai, eskaera, hori da. Osea, sarrera? Bai. Ados. Enuntziado guztiek kentzea, ez zaigu inporta enuntziadoak kentzea, geratzea, gure mozioak aurkeztu dituen bi puntuekin alegia diala. Garrantzitsuak. Batzar nagusietatik atera dian hiru puntuetako esanguratsuena, eta gero gehitzea hirugarren bezala, Ordizia ordezkariak aipatu duen auzolanean egin dadila ahal dala horren zer. Bale, orduan, a ber, argitzeko. Sarrera bai, aurrekariak kentzen dira dena, eta eskaerak 1, 2 eta 3. Bai, eta ja. Bai? Goazen etxera. Galdetarra. Bueno, ba, aldeko bozkak. Se te ocurra, eh? Eta hau bat ez, gazte bat. Yo no me voy a hacer por ahí con esto. Es que ahora no me Barkatu ez dugu, bukatu. No, se van al baño, eh. Komunea dijo. Komunea. Está meando en esta. Bai, igual ni atzetik noa, eh. Galderragoa? Orain. Baina badare? Komunea jun dala. No. Unga. Zer, barkatu? Barkatu, ez. Ez, guregatik joan zaitezke. Esto es de letra, ¿eh? Se cree que se va a caer. Los aviones también, sí, a veces ya cae usted. ¿Eh? Guk ez daukegu galderreguak, eh? Guk ere ez. ¿Cómo que no? Es que guk ez daukegu ezer ez da daude. Si queréis algo. No, no preguntes nada. Zuek bai. A ver, ¿cuándo vais a presentar las normas del avance de las normas? Pregunto. Buena pregunta, sí. Que sepa yo. Pilar ya lo tiene terminado, digo. El avance de normas lo presentamos en el pasado mes de diciembre. Lo tratamos en una reunión posterior en enero y bueno, pues hay una serie de cuestiones que entienden tanto EH Bildu como Ordizia Orain que no están contempladas en el mismo y bueno, pues no hay avance todavía aprobado. La idea nuestra, y hemos quedado y hemos invitado a la semana que viene, estaremos el miércoles que viene, ¿no? Miércoles que viene, porque bueno, al final ha habido faltas por diferentes partes y no hemos podido avanzar. Y bueno, la idea es que en la siguiente reunión del miércoles que viene, con la presencia de los cuatro grupos políticos, centremos el tema, por un lado. Por otro lado, llevaremos ya una propuesta de programa de participación ciudadana también que tenemos que aprobar, evidentemente, y a partir de ahí, pues bueno, pues veremos. Evidentemente es un tema que llevamos con mucho retraso. En un mes estará, ¿no? Más o menos. En un mes estará preparado. ¿Eh? ¿No? Para San Isidro, entonces, más o menos, el 15 de mayo. Pues es un documento lo suficientemente importante como para dedicarle el tiempo que sea necesario, si no es un mes, en 2 meses. Es muy importante para hacerlo en orden. Sí, ¿cuánto? De 2010. Guk ez zerbait esateko badaukegu, martxoak zortzi, Mikroa hartzeko. Mikrofonoa. Ah, ez, bueno, algo hitz egin dut eta ya está. Ez, baina bai, grabatzeko, grabatzeko. Martxoak 8 inguruko mozio hori bateratu ez dakit dan edo ez. Eta hemen onartu dana, bueno, ez da irakurri, eta ez dakigu ze onartu dezuen, zeiteko ez zaigu iritsi ere egin batzordea. Orduan, bueno, eskertuko genizueke irakurriko bazenute eta era beren kopia bat emango bazenigute. Nik lehen bila itxun naiz, eta ez dut aurkitu. Bateratuan itxun dokumentu guztiak. Alatu igual hemen konpontzen duten. Ya está, barkatu. Paperen tartean neuken. Bueno, lehendabizi aipatu Eudelen alderdi politiko guztien adostutako mozioa zela mahai gainean genuena. Gero aparte EH Bilduk, bere mozioan hainbat puntu baita gehitu zituen, eta gero aparte, Ordizia Orainek, bere proposamenean, proposatzen zuen 30 minutuko etenaldi bat, baita, egitea goizean, atzo bertan hori da egin zena. Martxoak 8ko honetan, 8 dira bertan agertzen diren konpromisoak eta hauexek dira. Legeak bertan edo legean bertan ezarritako betebeharrak ere honako konpromisoak edo hartzea aipatzen direlarik. Kontsultarako eta erabakiak hartzeko organoetan emakume eta gizonen ordezkaritza orekatua eta tokiko edozein organoetarako izendapenak bermatzea, beti ere sexu batek ere ez dezan izan 40%tik beherako ordezkaritza emakumeen parte hartzea sustatzeko egitura espezifikoetan izan ezik. Zenbait mekanismo ezartzea, hautatutako emakume ordezkariak, emakumeen banaketa Edo funtzio esleipen estereotipatuen edo bestelako diskriminazio edo jazarpen moduan eraginpean izatea eragozteko. Parte hartzea eta bizitza pertsonal eta familiarra uztartzea ahalbidetzen duten neurriak hartzea, ordutegien eta lan metodoen eta herrietako laguntzeko sistemen bidez. Sexuaren arabera bereizitako estadistikak jaso, bideratu eta publiko egitea, itxura sistematikoa emateko tokiko esparruan emakumeen parte hartzearen bilakaeraren jarraipena egin eta analisi horren araberako neurri zuzentzaileak ezartzeko. Emakumeen parte hartzea indartuko duten espazioak eta sareak sendotzea, hala nola emakumeen etxeak, jabekuntza eskolak eta edo udal berdintasuneko kontseiluak eta besteak beste emakume hautetsientzako Virginia Woolf Basque Eskolako jabekuntza eskolako programan parte har dezaten ahalbideratzea. Udalerriko emakumeen ahalduntzea eta parte hartzea soziopolitikoaren sustapena ahalbidetzen duten ekintza espezifikoak ezartzea modu inklusiboan, batez ere gutxiengoen taldeko kideak diren emakumeei dagokionez. Udalerrian gauzatzen diren parte hartze prozesuek genero ikuspegia kontuan hartzen dutela bermatzea eta udaleko berdintasun sailetan eta gainerako udal sailetan neurri hauek gauzatu ahal izateko baliabide nahikoak jartzea. Honez gain, EH Bilduk ere baita era berean, hauek baita gehitu zituen adierazpenari. Goizeko osoko bilkura konpromisoa hartzen du legegintzaldian murrizketarik ez burutzeko herritarrei zuzendutako zerbitzu publikoetan, bereziki emakumeengan eragingo duten zerbitzuen dagokionean. Ordiziako osoko bilkura konpromisoa hartzen du berdintasun partidak igotzeko 2017tik 2019ko aurrekontuei dagokionean. Konpromisoa hartzen du murrizketek emakumeengan eragin dituzten ondorio kaltegarriak ikusarazteko jendarteratze lanari eutsiko diola. Ordiziako osoko bilkura konpromisoa hartzen du emakumeen partaidetza soziopolitikoa bultzatzeko neurriak hartuko dituela, emakume talde nahiz mugimendu feministekin hartu emana bultzatu duela, egindako lana aitortu eta ikusgarri izaten lagunduko duela. Eta Ordizia Orainen aldetik, datorren martxoaren 8an, atzoako hain zuzen ere, emakumeen nazioarteko egunean, herrialde askok emakumeen nazioarteko lanuzte bat antolatu dute. 2016 urtea oso urte gogorra izan da guretzat, eta 2017a ere Estatu Espainiarrean ere egoera ez da gehiegi aldatu. Etxe Zurira presidente misogino bat iritsi da, Polonian abortua debekatzen saiatu dira, Rusian genero indarkeria ez zigortzea, Hego Amerikan eta munduan zehar feminizidioak eta bortxaketak eta abar. Horrek guztiak eragin du Nosotras Paramos ekimena sortzea. Ekimen honen bidez emakumeek martxoaren 8an greba egitea sustatu nahi da. Azken finean, 3,5 milioi pertsonetatik gora dira ia munduko biztanleen erdia. 3.500. Ia 35 herrialdek egin dute bat. Oraingoz, emakumeen nazioarteko lanuzte edo geldialdi honekin, orain artean Alemania, Argentina eta horrelako estatu dexente daude honetan. Honekin bat eginez, udalerriko emakume guztiak gonbidatzen ditugu Nosotras Paramos nazioarteko ekimenarekin bat egin eta greba emakumeen egitera, 12tatik 12:30etara. Eta era berean udalak dei egiten du martxoa 8an, plaza nagusian, 12tan, hasi eta egingo den 5 minutuko elkarteratzean parte hartzeko. Biak nahastu egin dituelarik. Kopia bat, Bai, noski, publikatuta dago. Sareetan eta hau, asteartean bertan. Bai, eske guri zuzenean batzordea ez zaigu. Ah, bale, bidaliko zaizue, bale. Bale. Bueno, Kristinaren bidez, bale, bidaliko dizuegu dana. Ados. Bai, bueno, igual, bakarrik igual, aipamen bat. Irakurri bidali oraintxe mezu bat, esanez, EH Bilduk bere Twitterren jarri duela PNV eta PSek Aurkeztutako udal aurrekontuak atzera bueltatu ditu oposizioak. Hemendik aurrera alkateak oposizioarekin adostu beharko du. Bueno, hau argitu hasiera-hasieratik gure asmoa izan dela lehen momentutik aurrekontuak adostea, ez hemendik aurrera baizik eta aurretik ere. Comentar, en un Twitter publicado recientemente, EH Bildu mencionaba que la oposición acaba de tumbar los presupuestos presentados por PNV y PSE y que a partir de ahora pues, el alcalde tendrá que negociar o consensuar con la oposición los presupuestos. Insistir en que esta intención por parte nuestra existe desde el primer día, la de consensuar desde el minuto número 1, no a partir de ahora, sino también desde el día 23 de enero.